Arratsaldeon guztioi, arratsaldeko 6ak direnean hasiera emango diogu Hondarribiko udaleko azaroko ohiko osoko bilkurari. Lehenengo gai zerrendan puntu berri bat sartu da EH Bilduk aurkezturiko mozioa eta gai zerrendan aldaketa hori jasotzea proposatuko dugu, udalbatza bera hasi aurretik. Beraz, 15. puntuan jorratuko genuke ahotsanhitzek ez barkatu. EH Bilduk demokraziaren alde eta polizia eredua berrikustearen aldeko mozioa gai zerrendan 15. puntuan sartzea. 16. izango litzateke erregu eta galderak, alkate dekretuen berri ematea, eta 17. izango litzateke erregu eta galderak. Gai zerrenda aldatzea bozkatu egin behar denez, aldeko bozkak. Honela ekingo diogu, ongi iruditzen bazaizue, eguneko aztergaiak jorratzeari. Lehenengo puntuan jasota daukagu, bi bilkuretako akten onarpena, alde batetik 2025ko ekainaren 19koa eta bestaldetik uztailaren 17ko udalbatzetako akten onarpena, ez dakit ekarpenik egiteko nahia badagoen, asmorik badagoen, onartutzat eman dezakegu beraz. Bi udal osoko bilkura horien aktak onartuta, pasako gara bigarren puntura, 2025ko hirugarren hiruhilekoaren hiruhileko informazioaren berri emateari dagokiona da, hiruhile guztietan egiten dugun bezalaxe, eta hemen bestetan bezala aipatuko ditugu ordaintzeko bataz besteko epea, merkataritza operazioetan dagoen berankortasuna eta aurrekontuaren exekuazioari dagokion informazioa. Urteko kontuen informazioa hiruhilero ematea egin behar da bai Foru Aldundiari eta baita udalbatzari ere. Foru Aldundiari jakinarazi zitzaion aurreko hilabete amaieran eta orain dagokigu behin Foru Aldundia jakinarazita aurrekontuen egonkortasuna eta finantza iraunkortasunari dagokionean informazioa banatzea Hondarribiko udalean. Honela, merkataritza operazioetan bataz besteko ordaintzeko epea dela eta berankortasunari buruzko informazioa ere eman beharra daukagu eta informazio hori ematerakoan ordainketak 6 eguneko epean egiten direla jaso da txostenetan. Bestalde batetik Hondarribiko udalak, Hondarribia Lantzen eta Arma Plaza Fundazioak egindako ordainketak hirugarren hiruhilekoan 4.756.000 eurotik gorakoak izan dira, txostenetan jasota bezala. Eta bestalde batetik irailaren 30 arte gauzatutako operazioetan jasotako ekarpenei dagokionean diru bilketa likidoa 22.000 euro 427.000 eurotik gorakoa izan da eta gauzatutako gastuak 20.473.000 eurotik gorakoa izan dira. Beraz, teknikariaren txostenak jaso dituzute, ez dakit informazio gehiagorik edo behar den. Bai? Kaixo, arratsaldeon. Guk bai galdetu nahi dugu, ze taulak begiratu ditugu, eta bai kezka pixka bat ikusten dugu, ze ja 9 hilabete pasa dira 12tik, eta ikusten dugu sarreretan adibidez, zuzeneko zergak eguneko egunean jaso dira, eta baina badaude horre ondare sarrerak bakarrik eguneko 2an jaso direla, eta gastuen aldetik ere badaude ordainketa arruntak eguneko 42an bakarrik gastatu direla, inbertsioak eguneko 30an, hau kontutan izan da, hiru hilabete pasa direla ja, ez dakite azkeneko 3 hilabetean gobernu taldeak nola pentsatzen duen bai sarrera eta bai gastu eta inbertsio guzti hauek gauzatzea. Bai, eskerrik asko. Alde horretatik, bai esan behar dut, hau jarraikortasuneko gauza bat dela, eta jarraikortasuneko puntu horretan
ulertu egin behar dela berezko jarraikortasunaren eredu horretan eta bereziki aurreko urteekin alderatutako informazioa da baliagarria dena. Diru-sarrerei dagokionean aurreko ekitaldiekin alderatuta nahiko pareko diru-sarrerak ditugu garai honetarako eta gastuei dagokienean aldiz adibidez aurreko urtean izan zela Hondarribiko udalak inoiz izan duen gastu mailarik handiena, aurreko urtearekin alderatuta garai honetan ia 2 milioi euro gehiago egikarituak ditugu eta beraz ulertzen dut aurrekontua urtearen amaierarekin egikaritzen den garaian, aurreko urteko ildo berdinean edo beste ekitaldietako ildo berdinean, non jakina den bezala azkeneko 4 hiruhilekoan gauzatzen diren konpromiso asko, aurten ere aurreikusten dugula inoizkoa baino gastu maila handiagoa izatea eta alde horretatik esan beharra daukat lortu den gauzetako bat badela, urte hasierako onartutako aurrekontua eta urte amaierara bideratutako nolabaiteko kreditu gehigarrien eta hazkuntza hori besteetan baino txikiagoa izatea, hau da urtetik urtera ari garena lortzen da aurrekontua ahalik eta errealena izatea, ondoren lortzen diren aldaketa horiek txikiagoak izateagatik, eta horrek ahalbidetzen digula uste dugu aurrekontu gastu hori bestetan baina handiagoa izatea. Talen aipatu dudan bezala, diru-sarrerei dagokionean aurreko urteko hiruhileko honetan ginen maila beretsuan gaude eta beste urteekin alderatuta baita ere gutxi gorabehera antzekoan. Bale, barkatu, ulertzen dute zuk nahi izatea beste urteekin konparazio hori egitea, baina hori ez da nire galdera izan, nire helburua zen jakitea gobernu taldeak nola pentsatzen du, ze hor ikusten da onartutako eskubide garbien balioztapena abenduak 31an eta kapitulo bakoitzan hasieran onartu ziren diru kopuru horiek jasotzea da. Eta hor badaude hainbat partida sarreretan gehien bat, 200 daramatela 9 hilabetetan. Ez dut esan nahi beste urtetan zenbat hartu zen, baizik eta nola pentsatzen duen gobernu taldeak hemendik abendura arte diru sarrera hauek jasotzea, eta beste inbertsioetan ere gehien bat 132 bakarrik gastatu denean 9 hilabetetan, aber 3 hilabetetan nola gauzatuko den 100 hori arte, edo ez den hainbeste gastatuko. Sarrerei dagokionean aipatuko duguna da, badaudela sarrera batzuk aurreikusitakoaren mailaren azpitik daudenak, eta ondare sarreretatik aurreikusitako batzuk zalantzan daude ekitaldi honetan jasoko ote diren edo ez, izan ere zenbait errekurtso egon dire urtean zehar. Errekurtso horietatik epaitegiek arrazoia eman diote udalari kobraketarako eskubide hori badaukagula, baina likidazioa egiterako kalkuloa edo neurri batean berriro aztertzea eskatzen da. Hori errekurrituta dago eta orduan epai bidean dauden gaiak dira. Guk uste dugu arrazoia daukala udal teknikariek ebatzitako formulazio horrekin, eta ez dakit noiz ebatziko diren, baina ez dakit ekitaldi honetan jasoko diren, baina udalaren eskubideak direla kobratzekoak desde logo epaitegiek berretsi egin dute. Eta hori da, iruditzen zaiguna garrantzizkoa, eta beste alde batetik inbertsioi dagokionean, gastuei dagokionean, aipatuko dut aurreko urteko adibidea, eta aurreko urtetik berriro aipatuko dut, zeren uste dut urtetik urtera gertatzen den zerbait dela, zuek ere horrela ezagutuko zenuten. Aurreko urtean adibidez, gauzatzen mailan hirugarren hiruhilekotik urte amaierarakoan 10 milioi euroko diferentzia egon zen hirugarren hiruhilekotik laugarren hiruhilekoko obligazio onarpenetara. Horrek neurri batean aditzera ematen du nun dagoen diferentzia eta espero dugu lehen esan dudan bezala laugarren lauhileko honetan, bereziki inbertsioi dagokienean, aurrera pausu
antzekoa ematea, aurreko urtean eman zen antzekoa, eta 100%ean espaldin bada ere 80%tik gorako gauzatze maila batean bai ematea aurreikusten dut. Mila esker. Beste galderarik? Ez? Aurrera egin dezakegu beraz? Hirugarren puntura pasako gara. Eta hirugarren puntuan, Amute Kosta auzo elkarteak aurkeztutako idatziaren berri ematea da. Hondarribi, Irun eta Hendaia bidegorriaren amaierari buruzko 2025ko otsailaren 27ko udalbatzak bilkuran onartutako mozioa baztertzeari buruzkoa da. Gaian aipatzen den bezala, azaroaren 3an erregistratu zuen idatzia Amute Kosta auzo elkarteak, Balazta eta Mendelu auzo elkartearen izenean erregistratutako idatzia delarik, eta bertan aipatzen dutena da, eta uste dut zinegotzi guztiei idatzi hori bidaltzea eskatzen zuten. Bertan aipatzen dena da, mozioa onartu zenetik 8 hilabete pasa direnean, ez dutela berririk bidegorri sarearen inguruan ze lanketa egiten ari diren, edo ari garen, bai Hondarribiko erakunde publikoak, bai beste EAEko eta Estatu Espainiarreko beste erakundeak, eta baita ordezkari politikoak zein auzo elkarte edo herriko elkarteek ze lanketa burutzen ari diren horretan. Ez dagoela aurrera pausorik eta eskatzen dutena da beraien mozio hori bertan bera gera dadila, eta udalbatzan onartu zenez, udalbatzan ere berri ematea pentsatu dugu gai honen inguruan. Ez dakit galderarik edo azalpenik behar den. Bai, Gonzalo? Gu badakagu, bai, hartzaleon denekeri, gu badakagu galdera bat, batez ere galdera zuzenen goizu, eta zer berri dakagun honi buruz. Batez ere beraiek eskatzen zuten Hendaia eta Hondarribiko lotura gauzatzea, eta gaurko gunean ez beraiek eta ez gu, ez dakagu berririk eta jakin nahiko nuke, o genuke, zuek badakizuten zerbait, kontatzeko edo ez honeri buruz. Mesedez itzaliko zu. Bai, honen inguruan, Hondarribiko udaletik lanketan ari gara hainbat proiekturen inguruan, bai Foru Aldundiarekin, bai, zuekin ere partekatu izan dugu aurrekontuen inguruan izan ditugun negoziaketetan, hitz egin izan dugu bidegorriaren inguruan, bai ura agentziarekin, baita Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailarekin, eta Kostasekin izan da elkarrizketa gutxien aukera izan dugun erakundea. Horren arira, aipatu dudan bezala, erakunde ezberdinen artean bilerak burutzen ari gara, badaude dokumentu batzuk mahai gainean eztabaidatzen ari garenak momentu honetan, horiek partekatuak izan dira, ez banago oker, herri eragile hauekin, hitz egiten aritu gara baita ere, bai Amute, bai Mendelu auzo elkarteekin, baita Balaztarekin ere, mahai gainean lantzen ari diren proiektu horien inguruan, eta badago Bidasoa Txingudiko jarraipen batzorde bat non eztabaidatzen den bereziki Mendelu atzeko bidegorri, egin beharreko bidegorri horren inguruan bazegoela proiektu bat, ofizialki datorren ostiralean dugu, uste dut, edo abendua hasieran, 12an, ez banago oker dugu batzorde horren deialdia udala konbokatuta dagoena, eta hor erakunde ezberdinak elkartuko gara neurri batean ikusteko proiektu hori zertan datzan eta nola dagon. Entzun dugunaren arabera, bai, hasiera batean aurreikusitako proiektua ezeztatuta dago eta proiektu ezberdin batekin etorriko ote diren, baina espero dut abenduko bilera horretan argitzea zertan datzan Kostasek aurreikusita zeukan proiektua, izan ere
Horrei lotuta Hondarribiko udalak egin behar zuen lotura gune bat Amuteko biribilgunearekin, gure aldetik proiektua prest dago lotura hori egiteko, baina entzun dugunaren arabera proiektua bera da ez baian dagoena eta aldaketak egiteko aukera mahai gainean dagoena. Aipatu dut 8 hilabete pasa direla, bilerarik egin gabe ez dira izan, lanik egin gabe ez dira izan, baina egia da ez dagoela definituta, bereziki lehendik onartuta zegoen proiektu hori aldaketarako aukera dagoela esan zaigulako ahoz, baina uste dut abenduak 12an ikusiko dugula zertan datzan. Deigarri egiten zait, batez ere aipatu duzun moduan eragile desberdinekin ibili zaretela hizketan, bai Balazta eta bai auzo elkartekin, eta guk alderdi politikoak hemen gaudenak egunero, ez daukagu berririkan, ez proiektu bat edo ez beste proiektu, adibidez San Lorenzo eta Amuteko rotonda batzuen dituen proiektu hori ez daukagu berririkan, eta ez da marrazkirikan, eta hortikan aurrera ez daukagu deus gehiago. Eta gustatuko litzaiake, gutxienez konpromisoa mendikan hartzia, hori lantzea. Zen guk uste dugu eragile garela ere bai, eta horren berri izatea. San Lorenzoko proiektua ez da udalaren proiektua. Lotura bai konprometitu ginen Kostasekin bere garaian eta udalbatza honetan aipatu genuen, taldei ere aipatu izan zaie lotura horrekin gu konprometituko ginela, baina ez baldin badago Kostasen proiektua gure lotura proposamenak ez dauka inongo zentzurikan. Gure lotura proposamenak zentzu bakarra dauka baldin eta Kostasek bere proiektua behin betiko esleitu eta obrak hasiko balira. Gurea lan tresna bat da, lan horri bat da, ezin dugu proiektu bat gauzatu, ez baldin badakigu lotura bat egongo den edo ez. Hau ere udalbatza honetan aipatu dut aurretik, gainera mozioa jorratu zen udalbatza horretan, aipatu nuen, ez lukela inolako zentzurik izango, guk loturagune hori obrak esleitu eta obra hori egitea, baldin eta ez baldin bada Kostasekoa burura ematen. Ridikulua litzateke eta udala oso leku txarrean utziko luke baldin eta hori egingo bagenu. Eta bestalde batetik, aipatu dut proiektuak lantzen ari gerela, partekatzen ari gerela eta zuekin hitz egin dugu aurrekontuko debatetan hitz egin dugu Gonzalo, Mendeluko mota hitz egin dugu eta Mendeluko motaren gainean dijoan bidegorriaz aritu gara hizketan. Hori mai gainean eduki dugun gai bada eta hizketan aritu garen bezala zuekin, hizketan aritu gara eragileekin eta hizketan aritu gara erakundeekin. Baina ez esan ez dugula partekatu, zeren gure elkarrizketetako maietan egondu da gai hori hizketagai bezala. Bai, Igor, barkatu didazu, baina galdetu dizutena ez motaren gainean, batez ere zuk aipatu duzulako, badagola proiektu bat, San Lorenzo eta Amuteko bidegorriak lotzeko, eta horren berririkan ez daukagula. Eta horregatikan aipatu dizut, mesedez, konbokatzia batzorde bat, eta bertean aurkeztia. Ez dizut deus egin. Eta motaren buruz, egia da, aipamen egin dugula aurrekontu negoziaketa horretan, baina ez dugu, ez da marrazkiren bat, ez da plan horien bat, eta deus ikusi. Eskatu genuen, azkeneko batzorrean eskatu genuen proiektua, eta goandikan ez dugu jaso. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Laugarren puntura pasako gara. Zuk ere, honin inguruan zerbait esan nahi duzu? Zure da hitza. Nik sentitzen dut, azken finean talde batzuek eskatzea, erretiratzea, retirar un poco la moción que habíamos presentado, yo creo que en principio no es buena noticia, porque al final denota que alguien, no sé si hemos fallado o de alguna forma se ha podido fallar. Yo creo que a veces, desde mi punto de vista puedo hacer una autocrítica, si de alguna forma creo que no hemos respondido a esta situación, pues a veces hacer la autocrítica no está mal. De alguna forma
ellos nos están diciendo que lo retiran pues porque no, en 8 meses no saben nada, no se ha cumplido, y bueno, pues ante eso hay que reconocerlo. Además, son ciudadanos que están trabajando de una forma, tanto Mendel como Amute, como la asociación, como Balasta, y a veces reconocer, pues está bien. Y yo creo que desde mi punto de vista, en lo que yo haya podido fallar, pues yo tengo que presentar autocrítica. Dicho esto, es verdad que en este tema, bueno, no es un tema fácil. No es un tema fácil porque al final hay diferentes administraciones en los que en este momento se están entrecruzando. Hay problemas, parece ser, con el tema de la adjudicación por parte del ayuntamiento de los terrenos de lo que es la rotonda, me refiero a la parte de lo que es los amarres, el Sagarzazu, hay problema en cuanto a adquisición, por lo menos yo lo que he escuchado, lo he entendido, y de alguna forma darle salida a esa cuestión no es fácil. En cualquier caso, yo creo que esto lo que requiere es, pues bueno, pues una atención especial porque al final es un nudo muy importante, sobre todo para Hondarribia, cercamente a Irún. Sobre el tema de San Lorenzo, los cambios que de alguna forma, sí, yo escuché algo de que de alguna forma el proyecto de San Lorenzo se iba a modificar. Quizás, yo no sé por qué, si de alguna forma no es posible hacer el enlace por parte de lo que es los terrenos de Sagarzazu, pues porque al final no hemos llegado a un acuerdo con ellos para el tema de los terrenos, y eso no, pues se ha intentado, ¿no? Se ha intentado por lo menos llegar a un acuerdo, no sé, digo yo, no sé. Son cosas que he escuchado. Entonces, no estaría de más que pusiéramos, de alguna forma, nos viéramos y ver un poco este tema y cogerlo, pues bueno, pues un poco. Sobre el tema de la mota, yo el proyecto de la mota, lo he escuchado, no tengo el proyecto de la mota. No sé si la mota tiene que ver con esto o no, pero bueno, en cualquier caso lo que requiere es este asunto, cogerlo con todo. No, yo ya sé que todo el mundo tenemos interés, pero igual nos tenemos que sentar para tratar este asunto a fondo y bueno, y ver un poco qué salida le damos a toda esta cuestión. Y yo creo que ese es el tema, yo creo que hay que trabajar en esa dirección, pero aceptando esta autocrítica que se nos hace y a veces pues necesaria. Bai, bat egiten dut zurekin autokritikagrako eta horregatik ekarri dugu udalbatzara, duten zitzaigun importantea udalbatzan eztabaidatu zena udalbatzan ere eztabaidatzea kontrako norabidean eta horregatik bat egiten dut zurekin autokritika bat egiteko beharraz, baina bakarri falta da esatea San Lorenzoko proiektua aldatu egin dela udalaren arduragatik. Josu, hori bakizuzuk ez dela horrela, hori esan duzu. Eta noski hori ez da horrela, eta udalak ez balima gaude erakunde guztiak lerrokatuta nekez egin ahalko du aterabide bat eremu horretarako udalaren ekarpenarekin bakarrik izan ere hor beste erakunde batzuen eskumenak ere bertan daude eta udalak ezin du bere kabuz hor inolako esku hartzerik egin. Garoa? Bai, arratsaldeon guztioi, nik uste dut interesgarria dela gehitzea orain daukagun eztabaida honetan. Aurreko astelenean Balastakoak egon zirela batzar nagusitan, jasangarritasun batzordean, guk bai, Hondarribiko EH Bildutik, otsailean jaso genunean mozio proposamen hau eta onera ekartzeaz gain eta denak ados ginela, ikusten genuen argi eta garbi udalak naizta borondatea izan eta lotu nahi izan Kostaseko proiektuarekin, izan Aldundiaren proiektuarekin ezinbestean Kostasek edo Aldundiak bere lanak egin behar zituztela, bestela alkateak zioen bezala, guk aldegulako Sagarzazu aldeko lanketa egin, guk aldegu mota aldeko lanketa egin, baina azkenean hor falta diren 300 metroak ez badire lotzen, ez du ezertako balio. Orduan aipatu nahi nuena da, Balastakoak bilera horretan ere egon zirela, eta, publikoa da, eta jakingo duzute, baina nor bereziki, dauden proiektu guztiak marrazten zituzten, eta nik uste dut autokritikaren oinarria dela, planteamenduak egin direla errealitatetikan kanpo, eta Kostasen kasua, Madriletik badaukagu,
baina aldundiak ere errealitatetik kanpo egina dauka, ze bidegorriaren trazatua Mendelu kaletik dela esaten du, eta udalari dagokiola trazatu hori egitea udalarena delako. Hori esaten du Txerrindaren PTS-ak. Baina aldiz, errealitatea da, eta aldundiko beste departamentu batek, ze karo, gertatzen zaiguna da mugikortasuna batzar nagusitan edo Gipuzkoako aldundian, 3 sailek eramaten dutela. Batek txerrindak, besteak errepideak eta beste batek autobusak. Eta orduan mugikortasunaren kontzeptua nahiko zatikatuta gelditzen da, eta zoritxarrez, txerrindakoak esaten du, bidegorria joan behar dula, Mendeluko kaletikan udalarena dena, baina juten zara azpiegitura departamentura, eta esaten dizu errepide hori ez dela udalarena, aldundiarena dela. Orduan, nahi badezute autokritika egin daiteke udaletikan, baina pelota bestaldera doa, ze autokritika kostasetikan eta aldunditikan egin beharra dagona da. Eta nik uste dut hemen argi gelditu zena zen, denok hemen bat egiten dugula, 400-500 metroiek konponbide bat behar dutela, ez da erreixa, horregatikan luzatzen joan da eta hanbeste urtetan zehar, eta balastakoak eta auzo elkartekoak, hortan dabiltza onera etorri diren bezala, jundirelako ere batzarre nagusitara, mesedez dagokien horiek egin dezaten beraien lanketa. Eta ordan hori ere aipatu nahi nuke. Eskerrik asko. Mi esker. Gonzalo, eukituzu bi hitzartze, uste dut, bi hitzartzekin, bi ez, 3 hitzartze izan dituzu, eta uste dut uste zuri begiratuko zizunik espreski zu zarelako, baina bi hitzartze ez 3 esango nuke izan dituzula puntu honetan, uste dut jarraitzeko modua badela, bestela ez dugu sekula amaituko eta udalbatzarekin. Laugarren puntuari helduko diogu, laugarren puntua 2026ko aurrekontu orokorra onartzeko proposamenari dagokiona da. Bozeramaile taldean adostu genuen aurkezpen orokor bat egingo dudalanik, gero proposamenak aurkeztu dituzten udaltaldeek beraien proposamenak defendatzeko tartea edukiko dute. Bozkatuko ditugu udaltaldeek aurkezturiko proposamenen zatia, balorazio orokor bat egingo dugu, eta ondoren hortik ateratako emaitzaren balorazio orokor horretan talde bakoitzak 10 minutuko tartea hartuko dugu, ondoren behin betiko bozkatzeko aurrekontu orokorra. Bai? Sarrera horrekin hasiko naiz ni. 2026koa legealdiko 3. aurrekontua dugu, gaurkoan aurkezten dugun hau. Lanketa honekin udaran hasi ginen eta datorren urteko ekitaldiaren hasierarekin batera aurrekontua indarrean egoteko nahia daukagu. Izan ere, eguneroko lanketarako ezinbesteko tresna daukagu hau. 2023-2027ko agintaldi planarekin lerrokotuta dago guztiz, eta 2026garren ekitaldian eman beharreko zerbitzu ez gain, egikaritu nahi ditugun proiektuak burutzeko ezinbesteko lan-tresna da. Eskerrak eman nahi ditut, lanketa honetan jardun duten ordezkari politiko eta udal langilego taldeari, beraien guztien laguntzari gabe nekez burutu halko genukelako horrelako proposamen bat. Lanketan aritutako guztiok ikusi ahal dugu gure ekarpena aurrekontu proiektu honetan. Izan ordezkari politiko, izan udal teknikari eta noski herritarren ekarpenak ere izango dute bere tokia proiektu honetan. Hondarribiko udalaren aurrekontuak helburu argiak ditu. Alde batetik herritarren beharrei erantzutea, bestetik auzoen garapena sustatzea, eta hirugarrenik pertsonak erdigunean jartzea. Aurrekontua tresna politiko eta soziala da. Gardentasunean, parte hartzean eta kudeaketa eraginkorrean oinarrituta dago. Saiatuko naiz ahalik eta argien azaltzen dokumentu honen edukia.
Alde batetik, irudi orokorrari dagokionean, 2026ko aurrekontuak 34.988.615 euro jasotzen ditu. Hondarribiak inoiz izan duen aurrekonturik handiena osatzea lortu dugularik. Aurreko urtearekin alderatuta, 2,15ko igoera bat izango du. Ta noski, diru sarrerak eta gastuak orekatuta daude. Garrantzizkoa da aipatzea nire ustez, orokortasun horretatik zeintzuk diren sarrera arruntak jasotzen dituenak proiektu honek, 30 milioi euro terdi dira ia sarrera arruntei dagokienak, gastu arruntak ere zeintzuk diren 27 milioi euro,75 dira gastu arruntak eta bertatik inbertsioetarako 4,9 milioi jasotzen dira. Diru sarreraren atalari dagokionez, zertzelada batzuk ematekotan, aipagarria da foru funtsetik 16,1 milioi euro jasotzeko aurrikuspena daukagula. Aurreko urtean, baina 1,1 milioi euro gehiago jasoko dira foru aldundiko ekarpenetatik. Ondasun higiezinen gaineko zergatik, ia 6 milioi euro jasotzeko aurrikuspena dago, hirigintza aprobetxamenduetatik 4 milioi euro, eta banku interesetatik 1,2 milioi euro jasotzeko aurrikuspena daukagu. Gastuei dagokionean zenbait atal aipatu nahi nituzke. Alde batetik, langileari dagokiona ia 9 milioi euro aurrikusten dira. Aurrekontu osoaren 25%tik gorakoa. Eta aurreko urtearekin alderatuta 4,5ko murrizketa dauka. Ez dugu langileria murriztuko. Baizik eta plantilla organikoan utzik zeuden lanpostuak bete eta horren bidez zenbait aldi baterako lan programa desagertzea lortuko da. Eta urte hasieran aurreikusi behar direnez plantilla organiko osoa betetzeko lanpostuak eta aldi baterako lanpostuak lortu duguna da plantilla organikoan dauden lanpostu horiek betetzearekin besteak murriztea. Horregatik dator 4,4ko murrizketa hori, baina ez langile gutxiago izango direlako. Ondasun arruntak eta zerbitzuei dagokienean, aurrekontuak 13,8 milioi euro jasotzen ditu, eta hauek ohiko jarduneko gastuei erantzuteko dira. Aurreko urtean baino 1,9 gehiago izango da, eta aipatzeagatik zerbitzu berriak izango ditugunak, adibidez eguneko unitateak martxan jartzeko asmoa dago gizarte zerbitzuetatik, eta behingoz espero dugu hiri autobusa ere martxan ikustea, alba da urte amaitu baino lehen, baina bereziki zerbitzu berri bat izango dugu hiri autobusa, 370.000 euro inguru kostatuko diguna herritarrei. Aipatzeko modukoa ere iruditzen zait etxez-etxeko laguntzaren kontratuari dagokion igoera. Oraingo honetan milioi eurotik gorako ekarpena izatea aurrikusten da. Eta aurrikuspen hau oinarrituta dago kontratazioa berritu egin behar delako. Eta ezinbestean ikusten dugulako langileen lan baldintzak hobetu egin behar direla. Etxez-etxe zerbitzuko langileen lan baldintzak hobetu egin behar direla. Espero dut langileek esleipendun enpresarekin egin behar duten lan hitzarmen hori lehenbaileen egitea, horrek ahalbidetuko baitu beraien lan baldintzen hobetzea eta aurrekontu honen gauzatze osoa ere. Transferentzia eta diru laguntzei dagokionean, gizarte larrialdietako laguntzak 275.000 euroko ekarpena jasotzen dute, harrera zerbitzuak adibidez 345.000 euroko ekarpena jasotzen du, eta auzosare programak ia 170.000 eurokoa. Diru laguntzei dagokionean, hazkuntza bat ere proposatuko da, Hondarribiko elkarteek aurretik jasotze zuten diru laguntza, baino handiagoa jasotzeko proposamena jasoko dugu. Aipatu nahi dut partaidetza bidez ere prozesu bat ireki dugula, non hondarribitarrek aurrekontuaren 200.000 euro zertara bideratuko diren zehaztuko duten. Prozedura oso bat ireki da, foru aldundiarekin
beraien irizpideekin bat eginez, eta Gipuzkoako hainbat udalerrik bat egin duten proiektu batean lanean ari garelarik. Bakoitza bere herriko egoerara egokitu da, baina irizpideetan lerrokatuta gaude Gipuzkoako zenbait udalerri. Aurrekontuak duten ikuspegi soziala ere azpimarratu nahi dut. Ikuspegi sozialera bideratutako aurrekontua 15 milioi eurokoa da. Ez soilik gizarte zerbitzuetan, baizik ikuspegi sozial hori hainbat sailetan sakabanatuta dago, izan ere gizarte zerbitzuetan 3,35 milioi, baina etxe bizitzarako 0,8 milioi euro, hezkuntza eta gazterierako 1,6 milioi euro, edo berdintasun sailerako 210.000 eurotik gorako ekarpena jaso da. Helburua garbia da pertsona guztien duintasuna eta aukeren berdintasuna bermatzea da. Ingurumena eta jasangarritasuna ere jomugan ditu udal gobernu honek. Honela, ingurumen ikuspegira bideratuta daude 9,2 milioi euro. Adibide bezala, kale garbiketa 1,76 milioi euro, argiteria publikorako 700.000 eurotik gorako partida jasota dauka, hondartzen kudeaketarako ia 400.000 euro jasotzen ditugu, urtero eta parkeak eta lorategiak txukun mantentzeko 700.000 eurotik gorako partida jasota dago. Bestalde batetik lehen aipatu ditut inbertsioak, ia 5 milioi euro jasotzen direla inbertsiotan. Eta hau azken finean, herriarentzat etorkizunera begira estrategikoak izango diren proiektuak gauzatzean datza. Hala nola, Pasaia kalea berrurbanizatzea. Ia 2 milioi euroko kostua izango duen obra bat da, non udalak 1 milioi bat euro jarri beharko duen, eta Txingudiko zerbitzuakek ia beste 1 milioi bat euro jarri beharko duen. Lurzoruaren ondarerako 900.000 euroko ekarpena jasota dago. Hilerrian berrikuntzak egin beharrean ere aurkitzen gera eta 600.000 euroko ekarpena jasota daukagu. Lehen aipatu dugu Mendelu eremuan uholdigarritasuna hobetzeko mota bat egiteko beharra ikusi da, eta mota horren gainean bidegorria jartzeako proposamena egin dugu. Horretarako 500.000 eurotik gorako ekarpen bat daukagu. Harresietan inbertsioak egiteko 150.000 euroko ekarpena daukagu. Bereziki San Nikolas atea eta San Nikolas baluartera bideratuta. San Nikolas atean berreskuratu nahi dugu Erdi Aroko harresiaren zati bat eta atearen berrikuntza bat egin. Eta proiektua daukagunean, jomugan daukago ere San Nikolas baluartean egin beharreko interbentzio handi xamar bat. Santelmo gaztelurako 100.000 euroko ekarpena jasota daukagu, eta ekipamentu informatikoetarako 76.000 eurokoa besteak beste. Ikusten duzuenez, auzo ezberdinetan banatuta daude aurrikusetako garrantzizko inbertsio hauek, Baiak Artegin, Alde Zaharrean, Mendelun, eta uste dugu ezinbesteko proiektuak direla etorkizunera begirakoan bizigarritasun hobeago bat izateko. Ez dut aipatu gabe utzi nahi garapen jasangarriko helburuak, izan ere alkate memorian ikusi ahal izan dituzue ODS edo garapen jasangarri helburu hoiekin lotuta daudela guztiz aurrekontu hauek. 2030 agendarekiko konpromiso praktikoa dela iruditzen zaigu. Aurreko udalbatzan onartu genuen alkate itunari batzea, hauek dire nolabaiteko adibide garbiak hartzen ari garen konpromisoen inguruan. Honela ere neurketa eta jarraipena egingo da ODS-en eredu bera jarraituta. Gauzapenaren neurketa horren araberakoa ere egingo da. Udalkide guztiok aurrekontuen datu orokor hauekin batera jaso dugu ogasun kontu bereziko diktamina, kontu hartzailearen txosten ekonomiko finantzarioa, arau fiskalen txostena, ezinbestekoak diren hainbat erazkin eta nola ez idazkari jaunaren txostena ere. Eta nire interbentzioarekin, edo lehenengo interbentzio
honekin bukatzeko behintzat, bai aipatu nahi dut, 2026ko aurrekontu proposamen honek erakusten duela, posible dela, soziala izatea, jasangarria izatea, eta era berean, ekonomian zentzuz jokatzea ere. Aurrekontu honek, pertsonak erdigunean jartzen ditu, hasieran esan dudan bezala, zerbitzu publikoak sendotu egiten ditu, eta etorkizun iraunkorra eraikitzeko oinarriak ezartzen ditu. Azalpen hau bukatu ostean, udal talde bakoitzak erregistro bitartez erregistratu dituen proposamenak aurkezteko tartea zabalduko dugu, eta hori horrela EAJ izan zen irailaren 3an ez banago oker, edo 4an, 3an uste dut, bere proposamenak erregistratu zituena, eta Gonzalo, edo, bueno, ez dakit, Gonzalo, zuri emango dizut hitza. Mi esker, Rigor. Desde el Grupo Municipal EAJ-PNV queremos presentar las propuestas que registramos en septiembre para los presupuestos municipales de 2026. Lo hacemos desde la actitud constructiva, con medidas realistas y pensadas para dar respuestas inmediatas a las necesidades de la ciudadanía. Nuestro objetivo es claro: avanzar hacia una Hondarribia más habitable, más segura, más dinámica y que cuide de todos sus vecinos y vecinas. Hemos diferenciado nuestras propuestas en varios bloques, siempre priorizando la vivienda, movilidad, economía, servicios cercanos y un modelo de ciudad agradable y viva. La primera de ellas es la vivienda. La vivienda es uno de los grandes retos de Hondarribia y por eso nuestras primeras propuestas han sido ayudas al alquiler para jóvenes, 100.000 euros. Crear el Departamento Municipal de Viviendas, 100.000 euros. Pues la herramienta que teníamos la habéis liquidado. Y proyecto de viviendas públicas en la calle Viteri, en la parcela entre el Frontón y Muliate, 150.000 euros. Estas tres medidas combinadas permiten actuar ya, pues ayudan, organizan y proyectan. Movilidad, una ciudad más amable, accesible y sostenible. Adaptación de las paradas de autobús para el nuevo proyecto del bus urbano, 200.000 euros. Conexión entre los bidegorris existentes y nuevos tramos, 200.000 euros. Lo hemos comentado en el punto 3. Proyecto del aparcamiento en Javier Duarte, 150.000 euros. Y proyectos de ascensores tanto en la calle Santiago y Arresilanda. Estas 4 medidas ayudarían muchísimo a cambiar nuestros hábitos de movernos por la ciudad. Ni una de estas partidas han sido recogidas, por lo visto. Por lo tanto, el equipo de gobierno ha dicho no. Economía. Apoyar al comercio y al primer sector. El diseño del proyecto Cofradía, 18.000 euros, y programa Caleb y Siac, de ayuda a alquilar a los nuevos comercios, 75.000 euros. 2 medidas pequeñas que ayudarían muchísimo a esos pequeños emprendedores, pero a ellos también les habéis dicho no. Servicio municipal cercano. Asesoramiento para facilitar trámites a asociaciones y ONGs, 18.000 euros. Subvención nominativa a Cáritas, 6.600 euros. Estudios sobre el uso de locales municipales para las asociaciones, 20.000 euros. Incrementar un 10% las subvenciones culturales, deportivas y sociales, 60.000 euros. Diferentes medidas que ayudarían a todos los agentes de Hondarribia para una ciudad más rica y activa. Pero a casi todas ellas habéis dicho no, quitando al incremento de las subvenciones. Pero hay algunos que no les llega ni al 2%. Hondarribia Bizirik. Ocio, cultura y deporte. Estudio e implantación de ludoteca municipal, 30.000 euros. Festival de música en verano, 200.000 euros. Mejoras de instalaciones deportivas, 300.000 euros. Zona de calistenia, 100.000 euros. Gabarrones para la playa, 100.000 euros. Skate Park, Punk Track, 430.000 euros. Proyecto del Bar de Guadalupe, 60.000 euros. Diferentes medidas muy importantes para una ciudad activa y viva, pero a casi todas ellas habéis dicho no.
Hondarribia Atxeguina, una ciudad segura y bien cuidada. Reparación de caminos rurales, auzobideak 300.000 euros. Aceras en Mendelu, Oriden y Arcol, dentro del programa Cal-Escale, 250.000 euros. Prevención de incendios y limpieza de montes, 100.000 euros. Protección frente a las mareas vivas, 150.000 euros. Acciones muy importantes para la seguridad ciudadana y común, pero a casi todas ellas habéis dicho que no. Patrimonio, proteger lo que fuimos y lo que somos. Reparación de campanas, Torre el Campanario y el Pararrayos, 9.000 euros. Puesta en marcha de Goicorrota, 75.000 euros. Trabajos arqueológicos del Castillo San Telmo, 30.000. Esta última se hará este año y nos alegra que los 100.000 euros vayan dentro del presupuesto para el año que viene. Partidas que ayudarán a recordar de dónde venimos y lo que somos, pero a casi todas habéis dicho que no. Con este conjunto de propuestas, el PNV reafirma su compromiso con un presupuesto útil, equilibrado y centrado en las necesidades reales de Hondarribia. No venimos solo a señalar problemas. Venimos a plantear soluciones concretas, realistas y ejecutables. Pero a casi todas habéis dicho no. A una Hondarribia segura, a una Hondarribia activa y a una Hondarribia viva. Mila esker. Eskerrik asko, Gonzalo. Hurrengoa bere proposamenak aurkezten Alderdi Sozialistako ordezkaria, Josu, zurea da hitza. Arratsaldeon, eskerrik asko. Los presupuestos para el 2026 son unos presupuestos que en líneas generales abordan cuestiones muy en línea de los abordados anteriormente, por lo que se puede considerar en algunos casos mejorables y en otros algo poco realistas. Los actuales presupuestos, desde nuestro punto de vista, aportan escenarios diferentes. Y digo diferentes porque, de alguna manera, ya se contemplan en los ejercicios anteriores todo lo que es lo relacionado con el tema del autobús, la modernización de los servicios públicos, los arreglos de la calle Santiago, todo lo que es el tema de pescadores y este año el tema de lo que es la calle Pasaya. En todo caso, ese es un poco un escenario diferente. Entrando en el tema del análisis del presupuesto, quiero hacer una serie de consideraciones que me parecen pertinentes señalar. No es que tenga incidencia en el presupuesto, pero sí en la filosofía de algunas cuestiones que se recogen en el mismo. Estas a veces son contradictorias con las políticas que se han estado y en algún caso se han estado defendiendo en escenarios diferentes. Eso así, pero que alteran la coherencia en la política para que sea creíble. Y me refiero a un tema que es el siguiente. El primer caso es que en la enmienda a la totalidad que Abotsanitz presentó en su momento, hablaba de que era importante en un presupuesto dos cuestiones. Uno, el principio de claridad y el principio de precisión. En el tema del principio de precisión, los ingresos y los gastos previsibles en la ejecución del presupuesto deben de aproximarse lo más posible al documento del presupuesto. Dicho esto, ¿dónde está la precisión cuando en el capítulo de ingresos del 2025 tenemos una partida de aprovechamientos urbanísticos de 4.503.222,95 y los ingresos a fecha del 10 de noviembre son 92.921,31? Esto nos lleva a un desequilibrio notable de los ingresos y que se repiten en este ejercicio. Por otra parte, se ha aceptado una partida en EH Bildu de 1.850 euros con el fin de realizar una consulta sobre el alarde, o de alguna forma una consulta. Bien, sí, yo tengo en euskera, dice lo siguiente. Bai, herriari hitza emateko alderdi politikoen arteko adostasuna lantzeko proiektua. Ese es el elemento definitivo. Bai, bueno, hori da, bueno. Bien, vale. Orduan, bien. Eskertzen dut, yo estas intervenciones me parecen interesantes, pues bueno, pues me parecen que están bien, porque yo creo que la libertad de la gente está en esto. Con el fin de realizar una consulta sobre el alarde. No entiendo cómo se puede meter una partida, no por la cantidad, sino por lo que supone la propia consulta, sin los agentes que en estos momentos están comprometidos a analizar la cuestión. Sobre esta cuestión, lo normal
es que si hay una serie de compromisos de los agentes implicados, sean ellos los que decidan los pasos y no el ayuntamiento. Ese es algo que de alguna forma, yo lo dije en su momento cuando salió y creo que lo tengo, digo porque lo tengo que decir, porque es que es un tema que me parece importante. El presupuesto que se presenta es de 34.998.615,18, un 2,5 superior al anterior. El Grupo Socialista ha presentado una serie de enmiendas que en un principio era de 6.122.924. Estas propuestas están en línea con el programa electoral comprometido en su día y en la Agenda 2030. El objetivo es que los presupuestos de este año recogieran propuestas orientadas a la mejora de las condiciones de vida de los ciudadanos. El Grupo Socialista, después de analizar los presupuestos presentados por el equipo de gobierno, ha retirado aquellas partidas ya contempladas en el presupuesto, como es el caso del alumbrado de Cuatro Vientos o el tema del cementerio. El equipo de gobierno ha aceptado a unas partidas negociadas con este equipo de gobierno, que son las siguientes. Por ejemplo, el proyecto de ascensor la calle Santiago, 40.000. El desarrollo de las comunidades energéticas, 18.150. Adquisición de una vivienda en la segunda transmisión, 150.000. El tema del pipicán o espacio de perro, yo no sé si es una definición que está ahí, no sé qué me parece, pero bueno, 48.400. Los cajones de libros, que son los cajones que se colocan en algunas zonas, y hay experiencia en 12.000. Vaciado copiado de oficios, desde 1842 a 1900, 15.000. Mejora de adoquinado en la parte vieja, 60.000. Mejora de alumbrado en la parte vieja, 40.000. Ayuda a jóvenes de adquisición de vivienda, 25.000. Esto asciende a 408.550. Pero en todo caso, las propuestas que nos han sido aceptadas y que se llevan al Pleno suponen un total de 4.707.000, que es lo que ya a renglón voy a leer. Dicho esto, es lo siguiente. Con el tema en ordenación urbana, la propuesta que teníamos era de alguna forma una cantidad para lo que es el proyecto de aparcamiento de Javier Ugarte, 200.000. El tema del parking de autobuses turísticos, 18.150. El parking de Eroski, proyecto de Amarri Eroski, 50.000. La compra de suelo de vivienda pública, 3 millones. Ayudas a Alokabide, 50.000. Creación de una empresa municipal de viviendas, 150.000. Redacción, proyecto pisos tutelados Muriate, 100.000. 2 servicios públicos más para el pueblo, 50.000. Proyecto de fomento de empleo, 200.000. Ayuda en concurrencia a ascensores comunitarios, 150.000. Y el proyecto ascensor Soles al de Sarra, 18.150. Adecuación de aceras del Paseo Vidasoa, 80.000. Adecuación del nuevo parque de caravanas, 18.150. Estudio solución zonas sin cobertura móvil, 18.150. Refuerzo inventario de bienes municipales, 50.000. Consolidación proyecto música escola, 50.000. Proyecto de Pumpark, 50.000. Consolidación de lezones, 25.000. Subvención de materia escolar, 100.000. Diversas obras de polideportivo, 100.000. Ayudas a familias, 40.000. Ayudas energéticas, 40.000. Instalación de cobertura de wifi en algunas zonas de Hondarribi, 50.000. Ayudas a renovación de calderas, 50.000. Y ayudas de cerramiento de ventanas, 50.000. Estas son las propuestas que de alguna forma no han sido aceptadas, que son 4.707.000, y luego en la parte final, que es la explicación de voto, que viene después, ya haré el razonamiento de por qué presentamos estas partidas. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Bilduren izenean, Koldo uste dut zure da hitza, mesedez. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, guke Hondarribiko Euskal Herria Bildutik 13 proposamen aurkeztu genituen, txikiak eta ez hain ambiziosoak, baina bueno, azkenean gure helburua zen jada zegoen osatzea edo betzea. Txikiak diogu, azkenean gobernu plana janeko ambiziosoa delako, eta gobernu plana betetzeko nahiko lan eta behar badagola ikusita, gure helburua zen, ikusten genitu nutzun horiek betetzea edo, gitxenez proposatzea. Guztira 168.000 euro inguruko proposamenak egin genitun, gai ezberdinetan inbertitzeko, eta egin genitun proposamen guztietatik 7 onartuak izan zaizkigu,
Eta, hoi dira alde batetik alardari buruzko parte hartze prozesuarena, ez herri galdeketarena, eskubideak ez dira galdetzen. Zaintzailea zaintzeko dinamikarena, haur ludoteka jartzeko proposamena edo azterketa egitearena, eta baitere jarduera ekonomikotarako bi udal lokal egokitu eta lokeru sozialera bideratzearena. Gero egindako beste proposamen batzuk, adibidez, frankismotik gertuko memoriaren azterketa egiteko eta jada jasota zeuden, eta hor daude. Gero egia da, bidean batzuk geratu direla, ez da? Besteak beste, herriko jaietan parte hartzen duten konpainia mistoi laguntza ematearena, edo eta kontserba fabrika proiektuaren azterketa egitearena, ez da? Eta beste batzuk ere bidean geratu dira, 2026an gauzatzea ezinezkoa dalako, eta gerora berrartuko ditugu. Besteak beste hor dago, etxenikenean udal ekipamentu jartzarena agur zibiletarako, edo eta autokarabanen trastelekuarena eta saldun borda inguru horretarako. Eta hori da aurkeztu genuna, eta hori da bosketara daramaguna. Onartutakoak, ez onartutakoak horretziko ditugu. Ados, zuen balorazioak eginda, ongi iruditzen batzaizue, bozkatuko ditugu proposamenetatik aldekoak, nahiz eta diktaminatuta dauden ikusteko zeintzuk diren aurrekontuan sartuta egongo direnak, horrek ez du eragingo teknikarien txostenetan aldaketarik eta kopuruetan aldaketarik, baina aldekoak bozkatuko ditugu eta gainerakoak kontra, ongi iruditzen bazaizue? Bai, Gonzalo? Atzo bozeramaile bileran gelitu ginen proposatuan gure proposamenak bozkatuko genitula. Eta ez genuen esan ez eskoak eta ez baiezkoak. Zeren lenguan batzorren eskatu nizkizun, ea beste talei zeintzuk izan ziren aurkeztutako zerrenda, gaur aipatu duen moduan eta Josuk aipatu duen moduan, baina zerrenda eskuragai ez dakagu. Bai dago, batzorrenen idazkariak egin duen txostenian, baina eskatu genuen hori izan. Baina, Gonzalo, barkatu, zerrendan, aktan jasota daude onartutako proposamenak diktaminatzerako garaian, orduan, zerrenda, badauzkazu ze zerrendak diren, onartu diren proposamenak? Igor, atzo bozeramaile bileran esan genuen bozketa bakarrengo genula. Hori nahi baduzu aldatu? Ez. Esan genuen, bozkatuko genitula proposamenak, nahiago baduzute balorazioetara jotzen dugu, Egiten dugu bozketa, zuk aipatu duzu moduan baiezkoak eta ezeskoak, baina aipatu zazu zeintzu dauden hartu bakoitzari mesedez, eta egiten dugu bozketa. Baina atzo batzordean geratu ginen, bozkatzen genitula udaltaldeen proposamenak eta hori bozkatu ostean zuen eskaria izan zen gainera. Niregatik diktaminatuta dagoena bozkatzea besterik ezpada, niregatik diktaminatutakoa, baina zuen eskaria zen zuen proposamenak aldekoak bintzat aurrekontuan jasoko zirenak ikustea beharrezkoa zela eta horregatik esan genuen bozkatuko genituela zuen proposamenak eta balorazio bat ingo genukela ondoren diktaminatutako proiektuari buruz eta ondoren diktaminatutakoa bozkatuko dugula. Horrela ulertu, ez genuen horrela ulertu denok? Zeni bestela diktaminatutakoa bozkatzea nahikoa dela iruditzen zait. No sé, yo creo que yo tengo entendido que de alguna forma las propuestas que de alguna forma están aceptadas a EH Bildu, al Partido Socialista y al PNV, no se votan. Ya están de alguna forma introducidas en la parte global y se votarán al final, en lo que es en la propuesta final. Aquí lo único que se vota es si EH Bildu retira la propuesta del PNV y la nuestra, en la cual no está, es decir, de alguna forma presentamos como enmiendas. Presentamos las enmiendas y se votan las enmiendas, la del PNV y la nuestra. Eso es lo que de alguna forma siempre de tradición y lo que yo entendí en el tema de la comisión. Porque yo entendía que lo que se había aceptado por parte al PNV, EH Bildu y a nosotros, ya estaba en el dictamen final y estaba en el presupuesto. Punto. Es así de claro. No hay más. Arazori gabe, orduan EAJak aurkeztu zuen irailak 3an eta bere proposamenetatik nola jasota dauden Gonzalok aipatu ditun bi hoiek
Bi horiek salbu, beste guztiak bozkatuko ditugu, zeren bi horiek onartuta daude. Eta alderdi sozialistak aldiz bai sartu zuela, behin diktaminatuta gero, bere proposamenak onartuak daudenak erretiratu egin ditu bere proposamenetik, eta bere proposamena dagoen bezala bozkatuko dugu. Ados? Eta zuena orduan, ez dugu bozkatuko, jasota dauden proposamenak bertan daudelako. Ados, EAJ-aren proposamenak aipatu dudan bezala bi horiek salbu etxita aldeko bozkak, aurkako bozkak, ez dira aurrekontuan sartuak izango, alderdi sozialistaren azken zerrendako proposamenen aldeko bozkak, aurkako bozkak, ez dira beraz ere proposamenean gehituko, ez dakit idazkari jaunak hartu ahal izan ditu bi bozketak, markatu? Beraz, hurrengo urratsa izango da balorazio orokor bat egitea diktaminatutako aurrekontu proposamenaren inguruan eta adostu genuen bezala atzo talde txikienetik handienera egingo dugu irakurketa, beraz EH Bilduren izenean, Garoa zurea da hitza. Bai, kaixo, arratsalde honen berriro ere. Bueno, hitz batzuk aipatzeatikan, 2026ko aurrekontu hauek aldaketaren gobernuaren norabidean aldaketa markatzen duten aurrekontuak badira. Hondarribia, herria eta herritarra 21. mendera ekartzeko asmoarekin. Herria eraikitzen, errimo bizkorrean egiten saiatzen ari gara, zailtasunak zailtasun, baina haue dira, lehen jaso dugun bezala, gobernu planean jasotako ideiak eta aurrera eramateko daukagun tresna. Bai aipatu nahiko genuke, parte hartze prozesua bideratuko dela eta hori begi honez ikusten dugula, sistematizatuta egongo dela eta askotan aipatzen dugun bezala ere EH Bildutik 0tik 100 ezin gehala joan eta egia da 200.000 euro gutxi izan daitezkela, baina adituen irizpidearen arabera hartutako erabakia izan da, langileak eta formatuta, prozedura ezarrita eta baita ere oso garrantzitsua iruditzen zaiguna gai hauetarako aditua den eta prestatuta dagoen teknikari baten eskutikan bideratuak. Gaur bai aipatu dira proiektu ezberdinak, alkateak sarreran ere batzuk aipatu ditu, esan dezakegu igual aurrekontu handia daukatenak, baina 35 milioiko aurrekontu batean gaudenean gauza txiki handi eta ertainak egoten dira eta guztiei bere balioa eman nahi dugu. Azken finean, proiektu horiekin herritarren beharrei erantzuteko eta hemen aipatu nahi dudana, iraganekoak izan zitezkenak eta alden aipatu dugun lerrotikan atzeratuta dabilen udala delako hau eta egunean jartzeko lanean ari garelako, beraz proiektu batzuk aspaldian burutu beharrekoak ziren, baina orain heltzen ari dugu, beste batzuk gaur egungo beharrei erantzuten dioguna eta noski etorkizunekoari ere bai, eta beraz guzti horrekin eta aurrekontu hauen alde bozkatuko dugu guk. Eskerrik asko Garoa, alderdi sozialistaren izenean Josu, zurea da hitza. A ver, el Grupo Socialista, como no puede ser de otra manera, se coloca en una dinámica de plantear propuestas, como ha sido costumbre de grupo. Y estas van siendo incorporadas al proceso del desarrollo de la ciudad. Es verdad que de alguna forma se han aceptado algunas partidas de 408.000 euros. A las pruebas nos remitimos. Muchas de las propuestas que hemos realizado a lo largo de varias legislaturas cogen fuerza. Entre otras podemos mencionar la compra de los pisos para las emergencias sociales, el autobús urbano,
que esperemos se ponga en marcha en breve. Las instalaciones de los servicios sociales, los refuerzos en materia de archivos de la ciudad y a lo largo, etcétera. Así fue cuando también fue la responsabilidad cuando estuvimos en el gobierno sobre el tema del muelle veteranos, el tema, etcétera, etcétera. Y también la última línea, el tema de los autobuses en este momento por parte de la Diputación. Pero insistimos e insistiremos. Estos presupuestos no están hechos para avanzar. Son unos presupuestos que carecen de iniciativa en materia de vivienda, en materia de movilidad, falta de aparcamientos, en la movilidad de las personas, en la mejora de barrios, en los servicios, temas como el polideportivo. Nuestras propuestas han ido encaminadas a cuestiones como la compra del suelo, con el fin de que el plan general se pueda tener el suelo suficiente para que el propio ayuntamiento pueda ejercer la construcción de un parque de viviendas, con un control propio de condiciones para los ciudadanos y de forma rápida, dadas las necesidades habitacionales. Tan importante partida no ha sido aceptada. Nos parece que la cantidad aceptada para las ayudas de alquiler no es la que hubiéramos deseado. Sin embargo, insistiremos en esta dirección, teniendo en cuenta que en este momento lo que es el recargo que recibe el ayuntamiento por parte de los recargos a 1.300 viviendas es en torno a 500.000 euros. En cuanto a los aparcamientos, es el momento dada su emergencia, de comenzar los proyectos de Damarri y de Javier Ugarte. Cuesta mucho tiempo en realizar y tener los proyectos preparados. Siempre es mejor que no tenerlos, porque tener financiación, cuando tenemos financiación externa, como ha ocurrido en el caso del ascensor de Sabina Arana. Este es un ascensor que con los planes se hizo el ascensor, pero ya el proyecto estaba en el cajón y por eso se pudo hacer. En el tema del empleo, en este capítulo no se contempla la partida que desde nuestro punto de vista es necesario para los colectivos más desfavorecidos de la ciudad por cuestiones de edad y género. No se ha realizado ninguna labor en esta materia más allá de utilizar los recursos de la MIDE para tareas del ayuntamiento. En el tema de la movilidad y accesibilidad, si bien se ha aceptado la partida para el ascensor de calle Santiago, tenemos el problema del Paseo del Vidasoa en relación a los baches. Es necesario afrontar las ayudas para los ascensores y de otra forma como la movilidad para los pisos de difícil acceso, sobre todo para las personas con movilidad reducida. Falta abordar el tema de la telefonía en la ciudad también en Jaizkibel. La creación de una empresa de municipal pública es otra tarea necesaria para abordar y de forma urgente cuando se tienen dificultades para la contratación en los ayuntamientos por las reglas de gasto y depende de qué gobierno esté en Madrid, las dificultades son mayores y las hemos visto en la época de Montoro y luego después que cada vez que se jubilaba una persona, hasta que no se jubilaran 4 no podías contratar. La prueba la tenemos y lo hemos tenido. En estos momentos se está sufriendo las políticas restrictivas de los anteriores gobiernos. La transformación de Música Escola. Es una escuela en una escuela pública. Es una asignatura pendiente. Se realizó un trabajo importante con la Comisión de Consulta sobre la participación de varios colectivos y escuelas que funcionan en estos momentos. Se realizaron diferentes modelos y estábamos de acuerdo en darle una solución y que los pagos de los ciudadanos fuesen por el sistema de una tasa, con sus correspondientes bonificaciones en función de las rentas. Sobre los presupuestos participativos, señalar que es una práctica que ha sido también realizada en la anterior legislatura y que la cantidad señalada nos parece bastante insuficiente. Mención especial me realizo sobre el tema del barrio Mendelu. Si bien en este proyecto está asignado una partida importante para una mota, al día de la fecha no tenemos el proyecto conocido. Y en relación a Mugondo estamos en una situación ante una legislatura pendiente. El Grupo Socialista ha planteado en varias ocasiones partidas para resolver de forma urgente esta cuestión tratarse de un decreto, al tratarse de un decreto que puso una valla en inicio de la legislatura y sigue en el limbo. Estas y otras son algunas de las propuestas no recogidas en estos presupuestos, sabiendo que todo tiene un recorrido. Seguiremos reivindicando nuestras propuestas en las próximas paradas. En la próxima parada, que son las modificaciones de crédito, quizás con algunas propuestas para que el camino sea más efectivo. Por lo tanto, nuestro voto en este caso, dado la situación por las cuestiones que se han aceptado, no pensando que de alguna forma hay cuestiones que se han quedado pendientes, va a ser la abstención. Eskerrik asko, Josu. EAJaren izenean, Gonzalo, zure da hitza. Mi esker, Igor.
En primer lugar, queremos agradecer el trabajo de todas las personas que han participado en el proceso para elaborar este presupuesto. Sabemos que elaborar un presupuesto es un proceso complejo, con muchos detalles, plazos ajustados y que queremos reconocer su profesionalidad. Y también queremos poner en valor la aportación del Fondo Foral de Financiación de Guipúzcoa, que cada año incrementa los recursos que llegan a los ayuntamientos, gracias a las normas fiscales. Gracias a este fondo, Hondarribia puede sostener servicios públicos de calidad. Pero, ¿es un presupuesto realista y prudente, como dice el alcalde? No lo es. El alcalde define que este presupuesto como realista y prudente. Sin embargo, quienes le hemos escuchado durante años, sabemos que siempre ha defendido lo contrario. Más ambición, más impulso, más transformación. Y nos cuesta hablar de realismo. Cuando se vuelve a presupuestar 4,5 millones en aprovechamientos urbanísticos en la partida de ingresos, cuando este año solo se ha ingresado 90.000 euros. Un porcentaje muy bajo de lo que se preveía. Y este año seguiremos igual. Eso no es realismo, no es realismo. Es una previsión que no se va a cumplir. Y el alcalde lo sabe. Un presupuesto que nace con un problema inflado, cuando un presupuesto se sostiene sobre ingresos que sabemos que no llegarán, todas las partidas quedarán comprometidas. Es un problema estructural que afecta desde el primer día. La participación, mucho relato y poca incidencia real. El Gobierno afirma que este presupuesto es participativo, pero la realidad es que solo destina 200.000 euros a partidas participativas. Un 0,57%, solo un 0,57%. Después de pasar tantos años exigiendo un proceso de presupuestos participativos, claro, a su manera, porque lo que hacíamos los demás no valía. Destinan solo el 0,57% del total. Recordamos que cuando estaban en la oposición siempre exigían un 2%. Por eso es lo que decimos con claridad. Hay un gran esfuerzo en comunicar participación, pero muy poca participación real. Es participación de escaparate, procesos que suenan bien, pero que apenas cambian el presupuesto. En la negociación, el PNV presentó 27 propuestas concretas, que antes no las hemos mencionado. Sin embargo, cuando nos sentamos a negociar, encontramos dos límites claros. Primero, grandes diferencias en el modelo de ciudad. No compartimos la ubicación propuesta para el parking subterráneo. Nosotros planteamos Javier Ugarte y vosotros Sesen Plaza. Ni la falta del impulso a una movilidad conectada, ni a la ausencia de una estrategia para la limpieza y mantenimiento de montes y caminos rurales. Ni tampoco una estrategia para el comercio y actividades económicas locales. Segundo, la propuesta que el Gobierno está dispuesto a aceptar eran muy pocas, insuficientes para justificar un voto favorable o una abstención responsable. Proyectos estratégicos rechazados. El Gobierno rechaza proyectos claves para una Hondarribia planificada y orientada al futuro. Un nuevo modelo de movilidad. Unión de los Bidegorris. Parking de Javier Ugarte. Prevención de incendios y limpieza de montes. Mejora de caminos rurales. Apoyo a los nuevos emprendedores en el comercio local. Un presupuesto récord sin mejoras visibles. Es el presupuesto más alto de la historia, pero la ciudadanía no percibe mejoras proporcionales en infraestructura. Movilidad, más allá de la puesta en marcha del servicio del autobús urbano, que nos alegra muchísimo. Servicios y cultura dirigida a toda la ciudadanía, a todos. Más dinero no significa mejor gestión. El alcalde ha insistido en que sus presupuestos son 100% ejecutables. Sin embargo, muchas partidas se ejecutan tarde o no se ejecutan. La ejecución real está lejos de ese 100% durante los últimos años, pero muy lejos. Ahora bien, reconocemos lo positivo. El PNV siempre apoyará lo que sea bueno para Hondarribia y lo valoramos. La contratación del técnico de vivienda,
La subida de las subvenciones a las asociaciones, pero a todos por igual. Pues el PNV pidió un 10% para todos. Las ayudas al alquiler para jóvenes. Y las inversiones en la muralla y en el patrimonio, como San Telmo, Goicorrota y la Puerta de San Nicolás. Conclusión. No podemos apoyar un presupuesto que infla ingresos. Rechaza proyectos estratégicos. No es participativo de verdad y no incorpora un modelo de ciudad claro. Hondarribia necesita presupuestos ambiciosos, realistas y participativos. Y el PNV seguirá trabajando con propuestas con responsabilidad y con rigor para lograrlo. Por ello, hoy votaremos en contra. Mila esker. Bueno, entzundako balorazioetatik abiatuta nire balorazioa ere egingo dut, ahalik eta laburren. Aurrekontu bat eztabaidatzen ari gerenean azken finean zertaz ari gara. 2026ko aurrekontuak ez dira kontu hutsak. Herri eredu baten isla da. Sozialki arduratsua, ekonomikoki zentzuzkoa, eta etorkizunari begira pentsatua. Nik ez ditut esan Gonzalok nire ahotan jartzen ditu hitz horiek. Nik esan ditudana da sozialki arduratsua dela, ekonomikoki zentzuzkoa dela eta etorkizunari begirakoa. Ia 35 milioi euroko aurrekontua eta 2% hazkundearekin. Zorrik hartu gabe. Eta pertsonak erdigunean jarriz. Oposizioko udaltaldeen esanak entzunda, argi geratzen zaidana da errealitatetik oso urrun dagoen konstrukto bat eraiki nahi dela. Herriarentzat beharrezkoa den tresna bat ez babesteko. Ze tresna hau herritarrentzat beharrezkoa da. Entzun behar izan dut diru-sarrerak ez direla errealak. Eta ez dago aipamen hori, baina adierazpen traketsagorik. Aurrekontuaren ia erdia, aipatu den bezala, foru funtsetatik jasotzen diren ekarpenetatik da. Aurreko urtean, baina ia 1.000.000 eta pikoko hazkundea izango duelarik. Foru aldundia jasotzen dituen zerga guztietatik, udaletara banatzen duen dirutik. Hori izango da, gure herriak edukiko duen baliabide tresna handiena. Baina hemen, hirigintza aprobetxamenduen diru-sarreretan jardun zarete buru belarri. Eta jasota dagoen 4 milioi euroko partida hori, hondarbitar guztiak maila berean jartzen dituen erraminta bada. Ala PSOEk eta PNVek aipatzen duten, izan ere aipatzen duten hori auzo konkretu bati buruz hitz egiten ari dira, eta bertako bizilagunek bide batez, Hondarribian errenta maila altuena duten bizilagunak izanik, ez lukete gainerako herritarrek ordaindu beharreko zergak ere ordaindu beharko. Sententzia batek ez, udalbatza hasieran hitz egin dugu, sententzia batek ez, 2 sententziak ebatzi dute, jada hirigintza aprobetxamendu horiek ordaindu egin behar dituztela. 2 sententziak esaten dute. Baina beste galdera bat egingo dut. Zergaitik EAJ gobernuan zegoela, ez zitzaien udal eskubide horiek kobratu golf zelaiaren inguruan etxe bizitzak egin zituzten haiei? Zergatik? Hirigintza aprobetxamendu horiek herritar guztiek maila berean jartzen dituzte. Eta guk sinisten dugu eskubide horiek
eta defendatu egin ditugu tribunaletan eskubide horiek herriarenak direla, eta herriak jaso egin behar dituela, eta horregatik aurrekontuetan aurre ikusten da. Baina ere gehiago esango dut, eta aurreko urtean kritika berdina jaso nuen kopuru berdinagatik, eta esan zen, hirigintza planik gabe nola zitekeen horrelako hirigintza aprobetxamenduen kopuru bat ezartzea. Eta datorren urtean, gauzak ongi bidean, espero dezagun Hondarribiak tresna hori ere indarrean eukitzea. Hirigintza plan bat eukitzea, non ez soilik lehen aipatu dudan ere horretan, baizik hiri guztian etxe bizitzak ere eraikitzeko aukera izatea, eta lehen bailen etxe bizitza behar hori erantzuteko tresna hori eukitzea. Eta horrek ere erakarriko du hirigintza aprobetxamenduetatik udal honek baliabideak jasotzea. Eta inork ez duzute aipatzen hori, biztagor egiten duzute, konstrukto bat eraikitzen ari zarete. Bestalde, etorkizunerako ezinbestekoak diren inbertsioak jaso dira aurrekontuan. Lehen aipatu dugu ia 5 milioi euro. Akartegiko Pasaia kalea berri urbanizatzeko lanak. Aspaldi burutuak behar zuten, saneamendu arazo larriak dituzte, urteetan ez delako esku hartzerik egin. Hilerriaren egoera kaskarra ere kontutan hartuta, inbertsio potente bat jaso da hilerriaren inguruabarrak hobetzeko asmoz. Mendeluko uholdigarritasunaren inguruko kezka adierazi duzute, oposizioko taldeak behin eta berriro eta jaso da, ekarpen importante bat aurrekontu honetan datorren urtean bideratu ahal izateko. Kiroldegian erretako eremua berritzeari ere ekiteko asmoa dugu. Hilabete honetan sinatu dugu aseguruekin behin betiko likidazio proposamena, orain arte azterketa garaian egon dena eta hedabideetan hainbeste zabaldu zutena, kiroldegirako berrikuntza ere gure aurrekontuan sartuta daukagu. Eta Alde Zaharreko San Nikolas eremuan dugun altxor hori berreskuratzeko ere erraminta bat daukagu hemen. Proiektuen falta ez da izango behintzat. Herri proiektua dugu eta urtez urte erakusten ari gara beharrei aurre egiteko gauza garela. Portuan, Santiago kalean, Arrantzale auzoan egindako inbertsioek horren adibide dira. Eta orain edatzen dugu, esan dugun bezala, Kartegira, Alde Zaharrera, espero dut etorkizunean ere etortzea, Arkoiara, baina lehen aipatu dudan bezala, nire lehenengo interbentzioan aipatu dudan bezala, eta garoak aipatu duen bezala, agintaldi plan bati erantzuten dio, eta hau ekitaldi bateko apustua dugu. Ikuspegi soziala ere azpimarratu nahi nuke. Gizarte babeserako neurri berriak egiten ari garen bezala, aurten arte berriak ezarri ditugun bezala, datorren urtean ere neurri berriak martxan jarriko ditugu aurrekontu honen bitartez. Lehen aipatu dudan eguneko zentruak edo eguneko unitateak aipatu dugun hori. Ingurumena, uste dut ahaztu egin zaizuela zuen aipamenetan, baina ingurumena ere jomuga jartzen du aurrekontu honek. Eta proiektu ez aparte formei buruz, ezezkoan gaudela, aipatu diazute lehen batzuek, baina zuen proposamenetako asko, edo ez dira udal eskumenekoak hoietako batzuk, bai Alderdi Sozialistaren alorretik, bai EAJaren ikuspegitik egindakoak. Beste batzuk sartuta daude eta zuen proposamena baina kopuru handiagoan. Baina aipatu nahi dut udal talde guztiekin elkarrizketak izan ditugula. Eta inoiz ez ditudala nik elkarrizketa horiei ateak itxi. Zuetako batzuk aldiz, argia adierazi diazue ez duzuela negoziaketarako biderik ikusten. Herri proiektu ezberdinak ditugula. Nik, Gonzalo, oroituko dizut
hauteskundeen aurretik nola aipatzen zenuen, udal talde guztiok herri proiektu antzekoak genituela, eta proiektu guztiak balekoak zirela, eta proiektu horiek dira gauzatzen ari garenak. Orain badirudi proiektu ezberdina duzutela zuek aldatuko zenuten beraz, zeren guk proiektu horiek betetzen ari gara. Eta zuek itxi zenuten negoziaketarako atea. Zuek esan zenuten, ez zenutela jarraituko negoziatzen. Eta negoziaketa horiek utzita ere, udal gobernu honek guztien ekarpenak jaso ditu. Udal talde guztien ekarpenak jaso ditu. Eta zergaiti jaso ditu? Iritzi diogulako herriarentzat onak direla. Eta zuen artean batzuk kointziditzen zituztenak, eta esan duzu guk ez ditugula ontzat ematen, Santiago kaleko igogailuarena kasu. Baina sartuta dago, alderdi sozialistak aipatu du beraren eskaeren artean, eta beraiekin negoziaketak amaieraraino iritsi direnean, aurrekontuan sartuta dago Santiago kaleko igogailurako proiektu bat egiteko. Eta nola ez, herritarren partaidetzari emandako espazioa ere nabarmendu nahi dut. Entzun dituz kritikak, baina prozedura hau lehenagotik abiatu zitekeen agian, hori onartu dezaket, baina Garoak aipatu duen bezala formakuntza eta prestakuntza lanetan aritu gara Foru Aldundiarekin batera. Partaidetzarako estruktura bat osatu dugu. Eta urte hasieran herritarren ekarpenak txertatzeko 200.000 euroko partida aurreikusten da. Bada, alderdi baten arabera gutxi den hori adituekin izandako lanketan aipatzen ziguten proposatutakoa gehitxo zela urtebeteko epean gauzatzeko bermea izan zedin. Eta gu harro gaude. Harro gaude, landutakoak bide izan duelako. Eta atzo itxi zen prozesu honen lehenengo zatia eta 140 ekarpenetik gorako partaidetza bat izan delako. Eta horrek ez du etenik izango. Izan ere, helburua herritarrek udal erabakietan esku hartzea izatea da. Eta esku hartze hori demokrazia hobeago bat egiteko norabidean jarrita dago. Eta eutsiko diogu, hobetu halko dela? Ziur. Baina estruktura hau berria den estruktura honek bidea eukiko duela baitare ziur nago. Hau guztia azalduta, behin eta berriro errepikatuko dut. Aurrekontua soziala da. Aurrekontua jasangarria da eta ekonomikoki arduratsua da. Orain bozkatuko dugun aurrekontu hau ez da kolore bakarreko aurrekontua. Hondarribiko herritarren aurrekontua baizik. Mila esker. Eta bozketara pasako gara. Zer? Josu, hitzartzeak adostuak ditugu aurretik, zer nahi duzu, tabernako debate batean sartzea, ondoren erantzun, berrerantzun, hitzartzeak erabakita ditugu nola burutuko dugun, eta erantzun, berrerantzun prozesu batean sartzea nahi duzu? Ez, galdera bat egin dizut, nik galdera bat egin dizut zuri. Bai, eta posible da nahi den guztia, hemen... Yo simplemente puntualizarte que, a ver, cuando te has referido al tema a la primera parte, los ingresos, yo no me he referido a una zona en concreto, ni he dicho nada. Simplemente decirte que, pues un poco lo que he dicho, en el sentido de que cuando se hacen unos presupuestos, pues hombre, algo que vosotros defendisteis hace el año 22, y te vuelvo a decir, había dos principios fundamentales, principio de claridad y principio de precisión. Y el principio de precisión decía, los ingresos y los gastos previsibles en las ejecuciones del presupuesto deben de aproximarse lo más posible al documento presupuestario. Yo no sé si es el golf o no sé dónde, simplemente es
comentarte que el año pasado incluso te lo dijimos, 4,5 millones, tanto se ha recogido. Y este año estamos en lo mismo. Simplemente, a ver, yo no te he dicho ni zona ni no zona, simplemente te advertí en el sentido de que, bueno, pues que esa es la situación. Ya está. Nada más. O sea, no... Así de sencillo. Ya está, no hay más. Eskerrik asko Josu, uste dut ekarpen gehiagorik ez dela, hau da lehen esandakoa errepikatzen ari zarela, nik ez dut berriro errepikatuko esan dudan guztia, uste dut jendea nekatu egingo dugula eta errespetu bat merezi dutela. Beraz, laugarren puntuan 2020... Kide bat falta dela? Laugarren puntuan bozketara pasako gara 2026ko aurrekontu orokorra onartzeko proposamenaren aldeko bozkak, aurkakoak, abstentzioak, gehiengoz onartuta. Pasako gara hurrengo puntura. Udal argitalpenen salmentarako prezio publikoak ezartzeko akordio arautzailea aldatzeko proposamenari dagokio. Hondarribiko udalak 2 liburu publikatzeko lanketa egin du aurtengo urtean eta liburu hauek salmentan jartzeko proposamena egin da. Salmentan jarri ahal izateko publikazio horien prezio publikoa onartu beharra dugu eta horrekin batera 2024ko otsailaren 22an udalbatzak onartutako udal argitalpenak saltzeagatiko prezio publikoa ezarri eta ordenatzeko akordioa aldatu beharrean gaude. Publikatu nahi diren liburuak, batetik Hondarribiko txokoak liburua da, 1984 eta 2024 urteen arteko aldaera egiten duena, eta beste alde batetik erraldoi bizi-biziak liburua dira. Lehenengoaren kasuan 500 ale editatu dira, eta bigarrenaren kasuan 1000 ale. Hondarribiko txokoak liburuarentzako 25 euroko prezioa, salmenta prezioa jartzea proposatzen da, eta erraldoi bizi-biziak liburuarentzako 6 eurokoa. Prezio hauek ezarrita onartzen baldin baditugu, publikazio hauek defizitarioak izango dira, baina udalak estali beharreko kopurua interes orokorragatik justifikatzen du. Beharrezko txosten teknikoak dokumentazioarekin batera jaso dira eta zalantzarik edo argipenik behar izan ezkero, orain da momentua. Zerbait esateko? Bozketara pasako gara beraz, udal argitalpenen salmentarako prezio publikoak ezartzeko akordio arautzailea aldatzeko proposamenaren aldeko bozkak. Denok bozkatu dugu ez? Aho batez, onartu dugu. Pasako gara ba, 6. puntura, jasota, gorka? 6. puntuan 2026ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda onartzeko proposamenari dagokiona da. Eta puntu honetan, aipatu aurrekontuan hartzearekin batera, aurrekontua osatzen duten dokumentuan parte dela langilegoaren kostua jasotzen duen oinarria zehaztea. Hori honela, aurrekontuen eranskinen barne hartutako eta kontu berezien batzordean jasotako diktaminean adierazi bezala 2026ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda onartu egiten da. Eta, jakingo duzuen modura ere, testu ingurua eta aurreko udalbatzan hitz egiten aritu ginen batzorde bat eskatuz eta batzordea burutu genuenez hilabetearen hasieran, lanpostuen valorazioarekin batera, sakonean lantzen ari gara langileen organigrama bat, lanpostuen inventario bat, egin beharren definizio bat, eta horretatik eratorriko den lansarien valorazio proiektu bat. Horrek ekarriko du noski, datorren urtera begira, espero dut urte hasieran hausnarketa sakon bat, eta ondotik etorriko dira berriro, edo etorriko gara berriro gai inguru
honekin debatera. Izan ere, oraingo proposamenan egiten den aldaketa bakarra da eguneratze bat, ez dago lanpostuen zerrendan ez plantilla organikoan pertsonalaren aldetik aldaketarik, baizik eguneratzen da erretiratutako aurreko hilabetean agurtu genuen langilea, erretiratutako langilea lanpostua gutxi geratzen dela eta horrelako aldaera txikiak besterik ez ditu jasotzen. Ez dakit galderarik edo zalantzarik baden, bai, Kalixa? Bai, eskerrik asko alkate jauna, arratsalde on guztioi. Seigarren puntu honetan, aurrera pausoak asko egin dire, udaletxean azkeneko 2 urtetan, eta, 4 urtetan, hobeto esan da, eta txalotu izan dugu, eta aldeko bozkak ere egin ditugu. Oraindik egin beharrak daude, eta hartutako konpromiso batzuk, oraindik ez dira gauzatu, mahai gainean ditugu administrari laguntzaileen gaia, euskaltegi langile laboralen ingurukoa, brigadako egoera, egia da orain azkeneko momentuan aipatu duzun bezala, baja batzuk daudela, eta brigadako langileak askotan dire udaletxeko lehenengo iritzian, lehenengo irudia edo lehenengo ez dakit, aukera bertaratzeko ere bai kalean daudela, eta guk uste dugu hor langile gehiago behar direla eta lan baldintzak ere bai egokitu behar direla. Ulertzen dugu lehentasunak finkatu direla, binon langile komiteak eskatu zuen bezala, bat egiten dugu beraien eskaerarekin dela baliabide gehiago jartzea, beharrezkoa baldin badire, eta kasu honetan guk abstentziora joko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste hitzartzerik? Uste dut aipatu genuela batzordean hitz egin genitula gai guzti hauen inguruan, bai aipatu dituzun horietan noski urratsak ematen jarraitzen dugu. Izan ere, adibidez, brigadako plantillaren osaeran lanean ari gera urte amaiera honetarako helburua jarria daukagularik, ahalik eta gehien osatzea plantillan bertan jasota dauden lanpostu horiek. Hori azkeneko 4 urte eta hitz egin duzu eta hori denbora luzez brigadan arazo bat daukagu non plantillaren plaza erdia kutsik dauden. Eta horiek betetzea ez den gauza makala izaten ari eta hor daukagu jarria ikusmira urte amaierari begira. Eta aipatu duzu ere administrari laguntzaileen kasua, non karrerazko funtzionariak funtzionaria izaten jarraituko dute, baina administrari laguntzaile izatetik administrari izatera pasatzeko prozedurak egitea eskatzen duten. Hau ere azaldu dugu hemen, hitz egin dugu behin baino gehiagotan gai honi buruz, nola administrari laguntzaileen lansariak egokitu egin ziren ahalik eta gehien administrarien lansarietara, eta beste prozedura hori egiteko konpromisoa hartu genuen eta konpromisoa berresten dugu lehentasunak aipatu dituzu. Eta udal gobernu talde honen lehentasuna, eta ni alkate naizelarik lehentasun nagusia da, bada langilerik ez dadin kalean geratu. Eta batzordean hori aipatu genuen, bataz bestean 2 hilabetean behin oposaketa berri bat ateratzeko saiakera egin dugu orain artean, eta datorren urte terdian gutxienez 2 hilabetean behineko bete beharra edukiko dugu lanpostu deialdi hori publikatzekoa, izan ere bestela aldi baterako bezala lanean ari diren batzuk kalean geratu beharko dute. Eta horregatik gure lehentasuna dago oposaketa deialdi horiek egitean, izan ere horrek emango digulako struktura sendo bat, baino bidean langilegoa ez langabezira jun behar izatea da nire lehentasun nagusietako bat. Administrari laguntzaileen kasuan 2 egoera desberdin daude. Batzuk ezin dutenak prozedura hori burutu eta beste batzuk posible dutenak. Uste dugu, pazientziarekin eta kontutan edukita lehen aipatu dudan lehentasun hori, eta horrek erakarri digun lankarga, prozedura bakarrean egin nahi dugu
administrari laguntzaien barne promozioko prozedura hori. Etorriko da, zalantzari gabe, baina lehentasuna oposaketa deialdietan egongo da. Beraz, 2026ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda onartzeko proposamenaren aldeko bozkak, aurkakoak, abstentzioak, gehiengoz onartua, pasako gara 7. puntura, auzoko jaiak antolatzeko dirulaguntza onuradun berria izendatzeko onarpen proposamena, hortziri eskatuko diot mesedez, niri gehiegi entzun didatenez, aurkeztea puntu hau. Kaixo batzaldean guztioi, puntu hontan ekartzen duguna da, aurrekoan azaroaren 6ko batzordean ekarri genuen puntua da, proposamena onartzekoa. Denok ezagutu dugu, gure herriko auzo desberdinetan izan du diren jaiak, batzuk jarraitzen dute oraindik bizirik, beste batzuk desagertu dira. Ezagutu izan dugu Soroeta, ni neuke, egia esan, Soroeta auzoko jaiak, puntalekoak bai, bere garaian. Eta badaukagu jasua lerro bat, diru lerro bat, gaur egun Madalena auzoko jaiak, Mendelu, Amut eta Jaizubiakoak antolatzeko, laguntzeko auzo elkartei, ez? Hortan, bere garaian ere bai, Santiago Txoko jaiak zirenak ezagutu genituen, eta oraintxe eratu berri den Arkoia Zimizarga auzo elkarteak, hortan dabil pixkat auzoko jaiak aktibatzeko asmoarekin, eta bagenun hor diru lerro bat izendatua Madalena auzoko jaietarako, baina egia da azkeneko urtetan auzoko jaiak udalak berak antolatzen ditula, auzoko bolondrez batzuen laguntzarekin, eta orduan hor genuen diru lerro hori aldatzeko proposamena ekarri genuen batzordera, bertan onartuta diktaminatu genuen, baina udalbatzatik pasa behar denez, hauxe ekartzen dugu, Madalena auzoko jaian diru lerro hori edo zegoena izendatzea Arkoia Zimizargako auzo elkarteari, ez? Hoixe da egiten dugun proposamena eta ekartzen dugun eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, baloraziorik, alderarik, Gonzalo? Bai, mi eskerrik gor, hortzi, azalpenengatik, batez ere, hemendikan auzo elkarteak, batez ere herriko bizitzak askotan laguntzen du hobetzen, eta hemendikan animatu denekeri, behar badute zerbait antolatu diruengatik ez izatea. Eta baliabideak udalak betidanik utzi ditu eta jarraituko duzten, eta posten gaitu kasu hontan Arkoia saiatzea beraien auzoko jaiokoiek berreskuratzea. Gomendio izango zen, beste data batzutan egitea, holako neguan sartua, baina hala den bitartean, saiatuko diren zen ustez, hurrengo astian, Euskal Liaekin batea eta ingo dute bertso afari bat, eta hemendikan denoi animatu, pixkat area jutea bai estean izangoan bazkarira. Eta hemendikan aurrea, beste elkartekei animatu, gure boskaldeko izangoa. Eskerrik asko beste hitzartzerik, 7. puntuan beraz auzoko jaiak antolatzeko diru laguntza onuradun berria izendatzeko onarpen proposamenaren aldeko bozkak, aho batez onartua, eta 8. puntua eragin linguistikoaren ebaluazioa arautzeko ordenantza onartzeko proposamenari dagokiona da, eta Garoari eskatuko diot mesedez gaiaren inguruan azalpena emateko. Bai, kaixo, arratsaldeon. Gaur ordenantza berri bat ekartzen dugu udalbatza honetara, kasu honetan gure udalerrian aurrera eraman nahi diren proiektu edo planetan euskararen erabileran izan dezaketen eragina aztertzeko udal teknikariek egin beharreko prozedura batetaz ari gara, etorri deitzen zaio, ez? Eragin linguistikoaren ebaluazioa arautzeko ordenantza. Lehenik eta behin, azaldu nahi dudana da, nondik eta zergaitik ordenantza hau, eta azken finean Euskadiko tokiko erakundeko 2/2019 legearen 7. artikuluak, 7 zehazkiago, esaten du udal euskaldunetako egoera soziolinguistikoan eragina izan dezaketen proiektu eta plangintzak onesteko prozeduran eragina aztertzeko aukera badagoela azken finean
euskararen normalizazioan kalterik edo sortuko ote duten aztertzeko. Lege hau da orokorra, baina gero dekretu batek 179/2019 dekretuak ere goian aipatutako hori garatzen du eta zehaztasunak ematen ditu eta esaten du nola udalek alduten malgutasunez horrelako ebaluazioak, horrelako azterketak egin eta nola sistematizatuta dagoen. Beraz, lege horiek oinarri hartuta, 2025ko apirilean abiatu genuen ordenantza idazteko prozedura, eta ordenantzak idazteko prozedurak aurreti asko kontsulta publikoarekin hasten dire, hori egin genuen, etzen proposamenik edo ideiarikan jaso, horren baitan landu da dokumentua eta azkenekoan batzordera ere eraman genuen diktaminatzeko. Aipatu nahi dudana da, ordenantza hau idazteko UEMako udalerrietako eredua erabili dugula, baina egia dela lanketa sakon bat eman zaiola bereziki teknikarien aldetik. Ordenantza honek bereziki teknikarien lana bideratzeko, errazteko eta argitzeko nahiarekin egin delako. Eta ordan, hemendikan eskerrak eman nahi dizkiet bai, prozesu honetan parte hartu duten udal teknikari guztiei. Ordenantza hau, 11 artikulu dituen ordenantza da, 4 bloketan banatuta dagoena, eta lehenengo 4 artikuluek jasotzen dute bere erreglamenduaren oinarri eta printzipio orokorrak. Gero, 5. artikula 6-8 esaten du noiz aplikatu behar den ordenantza hau eta zeintzu diren arduradunak lanketa hau egiteko. Gero, 9. artikulua bere azpiatale guztiekin zehazten du nola egin behar den prozedura, eta azkeneko 10 eta 11 artikuluek esaten digute ateratzen den azterketa horretatik ateratzen den emaitzaren arabera nola jokatu behar dugun. Beraz, ordenantza honen asmoa, beste ordenantza asko bezala, da legeak dion ideia orokor hori udal mailara jaistea eta zehaztea nork egin behar duen, nork deitu behar duen, nola jaso behar duen, azken finean teknikariei lana argitu zehaztuko dien ordenantza bat da. Noiz aplikatzen da eragin linguistikoaren ebaluazioaren ordenantza hau. Azken finean dekretuak esaten du noiz egin behar den azterketa bat, azken finean plan batek edo proiektu batek euskeran eragingo ote duen edo ezen inguruan. Adibidez, 5. artikuluak esaten dugu, udalak ze plan aurrera eman behar dunean aztertu behar da, adibidez, plan generala, APOA egin degunean egin den bezala, kasu horretan azterketa hau egin behar da. Plan partzialak idazten direnean, baita ere, edota turismo planak egin behar ditugunean, baita ere, LA deitzen zaion hau egin behar dugu. Baina baita ere proiektuentzako, eta proiektua adibidez merkataritza gune handiak jarri nahi baldin badira gure herria, aztertu behar dena da ea horrek euskararen erabileran eragingo duen edo ez. Edota industria guneak edo teknologia parkeak sortu nahi baldin badira ere, orduan azterketa egin beharko da. Baita ere, UEMako herria garenez, zer zehaztu da, arauak zehazten duen arlo edo puntu zehatzez gain, baita ere, aukeran, kasu gehiagotan ere, aztertzea. Saileko teknikarien eskutik, adibidez, kiroldegi bat ezarri behar baldin bada, orduan ere, aztertzea. Zahar egoitza bat eraikin nahiko bagenuke, kulturretxe bat, zentru zibiko bat, museo bat, hotel bat, interpretazio zentro bat, kasu guzti horietan, olako proiektuen atzean, hirigintzako planak eta xehetasunez gain, ordenantza honek esaten duena da ere, euskararen erabileran, ea eragina izango duten edo ez, aztertu behar dela. Eta gero gure herrian zer gertatzen zaigu, gauza batzuk gure herrian gure eskumenekoa dira eta guk bideratuko ditugu, baina pentsa, bere egunean norbaitek erabakitzen dula aireportua jarri behar dela gure herrian. Kasu horietan ere, udalak ere aukera eta eskuduntza edukiko luke horrelako plan bat aztertzeko, horrelako ele bat egiteko.
Zehaztu deguna ere ordenantza honetan da, nortzuk izango diran L batzorde horretako kideak. Lehen esan dudan bezala, bereziki udal teknikariei zuzendutako prozedura batetaz ari gara, eta alde batetik horko kide, L batzordeko kide, Euskara Arloko zinegotzi izango da, lehendakari lanak egingo dituna eta kalitatezko botoare izango duna, Euskara teknikariare bertako kide izango da, ebaluatzen den egitasmoari dagokion teknikaria eta zinegotzia askotan egia da hirigintzakoaz hizketan ari garela, baina aipatu ditudan kasuak kasu, izan daiteke kirolekoa, izan daiteke kulturakoa, izan daiteke ere jarduera ekonomikokoa. Baita ere, L batzorde horretan UEMako teknikariak parte hartzen du, eta azken finean, azterketa bat egin behar denez, azterketa hori udaleko bitartekoekin egin daiteke, edo enpresa bat kontratatu daiteke kasurako. Orduan, kasu horretan ere, kanpoko enpresa horretako kidea ere, L batzordeko kide izango zen. Eta hemen pixka bat juten errealitatera edo egin beharrekora, ze hori nahi izan da ordenantzan jaso, azken finean, sailari dagokion teknikariak ikusten badu, museo bat, interpretazio gunen bat, plan partzial bat aurrera eman behar dula, teknikari horren lana izango da, horretako formakuntza bat izan behar du, egin beharko du irismen dokumentu bat. Egin behar du lehen azterketa bat ikusteko eragina edukiko duen euskararen erabileran edo ez. Ikusten baldin badu, baietz, eragina izango dula, teknikari hori izango da L batzordea deituko duena. Eta baitare nahi izango dugu dena oso zehatz jarri, teknikari hori ere izango da, bilera deitu, bilerako aktare jasoko duna. Horra azken finean etxe barruan zaudelako nori zegokion lan hauek egitea. Euskara sailari edo nola, eta azkenean ulertzen dugu Euskararen zaintza sail guztiei dagokiela, orduan kasuan kasu, dagokion teknikariak egingo du bere deialdia. Orduan, ordenantza hau, hasieran esan bezala, da, barneko prozedura hori argitu eta zehaztu aldera. Eta hori da gaur ekartzen dugun proposamena, aurrekoan diktaminatu zena, hemendik udalbatzatik pasata, Gipuzkoako aldizkari ofizialean publiko jarriko da, 30 eguneko epean, eta inongo alegaziorik eta egongo ez balitz, behin-behinekoa den ordenantza hau, behin betiko bihurtuko litzateke, berriz ere udalbatzatikan pasagabe. Eta galderari baldin badago edo. Eskerrik asko Garoa, ez dakit balorazio horik egin nahi den. Bai, Josu, zurea da hitza. Hondarribiko udalak ordenantza berri bat aurkezten digu bere eztabaidarako eta onarpenerako. Ordenantza honek eragin linguistikoa, ebaluazioa arautu nahi du. El Ayuntamiento de Hondarribia nos presenta para su debate y aprobación una ordenanza que pretende regular la evaluación del impacto lingüístico y comienza diciendo que, de acuerdo con la realidad y la legislación vigente, la lengua propia de Hondarribia es el euskera. Claro, lo dice la Ley de Normalización Lingüística del año 1982, que también dice que el objetivo de dicha ley no es otro que garantizar el derecho de todos los ciudadanos a conocer y utilizar tanto el euskera como el castellano. Este objetivo, que es probablemente el principio más importante de dicha ley, no les gusta tanto y lo emiten en la ordenanza. Además, desde 1982, la sociedad ha cambiado mucho y en el que se respeta la diversidad y la pluralidad, incluida la lingüística. Esa realidad no tiene cabida ni conocimiento tampoco en la ordenanza. A veces se diría que asistimos a un proceso de derribo gradual e intencionado de los consensos lingüísticos reflejados en la Ley de 1982, acuerdos que han sido tan beneficiosos para el desarrollo y el uso del euskera en la vida diaria y la educación, la cultura y la administración. Respecto a las disposiciones generales de la ordenanza, se asume repetidas veces que el uso de una lengua puede perjudicar a otra. ¿Se dan cuenta de lo que se está diciendo? Las personas bilingües y minilingües deben de tener una apreciación universal de lo que más significa ser hablante de varias lenguas y no dar eco a uno de los postulados más tóxicos del monolingüismo.
que las lenguas se perjudican entre ellas. Una cosa es proteger el euskera y fomentar su uso como lengua minoritaria, que es, y el PS de Euskadi Ezkerra siempre ha estado ahí, y otra muy distinta diferenciar las comunidades de hablantes y las diversas lenguas presentes en Hondarribia, básicamente euskera y castellano. Las políticas lingüísticas o son inclusivas o son excluyentes, o son acogedoras o son terreno abonado para la discriminación y la segregación. Los socialistas vascos y los hondarribitarras siempre estaremos en la inclusión, el acogimiento y la convivencia. Respecto a las propuestas de evaluación, habría mucho que decir, pero todo lo relativo a la evaluación de iniciativas y proyectos relacionados con el ámbito de la cultura es especialmente preocupante, ya que se plantea exclusivamente en euskera. ¿Qué pasa con el 30% de los hondarribitarras que no hablan euskera? Pues que no tendrán acceso a iniciativas culturales que por otra parte han pagado con sus impuestos. Es ciertamente escandaloso que se excluya al 30% de la población del acceso a la cultura en sus municipios. Estaríamos hablando de un apartheid lingüístico sin más ni menos. El resultado de esta ordenanza no será mayor desigualdad jurídica, sino la apertura de una brecha en el consenso lingüístico y en la convivencia en Hondarribia, creando dos categorías de ciudadanos y ciudadanas. El equipo de gobierno con esta ordenanza no protege los derechos de todos los ciudadanos, independientemente de la lengua que se hable, sino solo de una parte. Y el Partido Socialista de Euskadi Ezkerra siempre se opondrá a este tipo de diferenciaciones, clasificaciones entre ciudadanos libres e iguales. Eskerrik asko, beste valoraziorik bozketara pasako gara beraz, 8. puntuaren eragin lingüistikoaren ebaluazioa, arautzeko ordenantza, onartzeko proposamenaren aldeko bozkak, aurkakoak, gehiengoz onartua. Pasako gara 9. puntura, hiri antolamendurako plan orokorra, behin-behineko onarpen dokumentuari jarretako alegazioen erantzunei buruzkoa da. Estitxu, zurea da hitza. Arratsalde on guztioi, mila esker Igor. Gogoratuko duzuen bezala, ekainean egin genuen udalbatzan apoa edo behin-behinean onartu zen. Eta bertan aipatu genuen, naiz eta legeak ez zigun hortara behartzen, jendaurreko epe bat irekiko genuela, 20 eguneko epea eman genion, eta epe horretan jendeak alegazioak sartzeko aukera izan zedin, ez? 34 idatzi jaso dira, horietatik 6 epez kanpo jaso ziren, baina hala ere jaso eta erantzun egingo dira. Eta 34 alegazio horietatik 11 partzialki estimatu dira, izan ere gehiengoak dira zuzkidura jarduketan eta antolamendu xehatuan eragiten dituzten akatsak edo aldaketa txikiak, eta beraz ez dago egiturazko antolamenduari eragiten dion aldaketarik. Hauela pintzelada nagusi bezala, baino zuen baimenarekin testu inguru zabalago bat emango diot, ondo uler dezagun zertan ari garen gaur. Gogoratuko duzue, 23. maiatzan, APOaren dokumentua hasieraz onartu zela, eta onarpen horrekin batera, txostenak eskatu zirela segokien sektorialei, eta baita ere, legeak horrela eskatzen duen bezala, dokumentua jendaurrean jarri zela alegazio epea irekitzeko. Segidan, gobernu aldaketa ematen da, eta jendaurreko epe hori zabaldu eta sakondu egiten da. Behin alegazioak eta sektorialen txostenak jasotzen hasita, hasierako dokumentu horreri aldaketak sartzen hasten da idazten ari den taldea. Alde batetik, esaten dudan bezala, sektorial horietatik jasotako baldintzengatik, baina baita ere jasotako alegazio eta herritarren partaidetza hortatik, eta noski baita ere erabaki politiko hoiengatik. Labur-labur aipatuko ditut zeintzu diren aldaketa hoiek, eta diodan bezala daude sektorialitatik eratorritakoak, eta hauek aldaketak eragin dituzte trenbideak direla eta portuak, kostaldea, natur ondarearen eremuan batez ere elbiztieta eremuari eragin dio, eta kultur ondarearen eremuan 2023an lege aldaketa batek lan gogorra ekarri du, katalogo guztia aldatu behar izan da, eta egia esan udal arkitekto Andreak lan bikaina egin du arlo honetan.
Aldaketa orokorrei dagokienez, alegazioetatik jasotakoak eta baita ere ikuspegi politikoagoa dutenen artean aipatzeko dago auzo bihotzen ekimena sartu dugula, basako desklasifikatu dela eta honen desklasifikazioak beste bi aldaketa ekarri ditula alde batetik. Babes publikoko etxe bizitzaren transferentzia mekanismo hori desagertu da iaia bere osotasunean, ez dugu lortu guztiz desagertzea, baina ia bai. Eta bigarren aldaketa izan da, eraikigarritasun globalean, hor zegoen eraikigarritasun hori beste eremu batzutara eraman dugula eta hiriaren dentsifikazioa lortu dela. Beste aldaketa bat izan da, lurzoruaren ondareari dagokionean, APOan, eta gaur komentatu dugun, udalak dituen eskubide horien arian, udalak jasoko ditula eraikita, hainbat eraikin, alokairu sozialera bideratuta, eta ez dugula monetizatuko konpentsazio hori. Eta beste aldaketa nabarmen bat izan da, etxanikenea eremua xeatuta sartu dela. Orduan, hauek aldaketak, baino badira ere bai, hainbat arlo, ez direnak aldatu edo ez direla behintzat hainbat aldatu. Eta kasu, Zaldunborda gainako eremua, aktibitate ekonomikoetarako izaten jarraitzen du, sartu duguna izan da, nolabaiteko neurri bat, non esaten dugun udalak egingo dula plan partziala. Guzti honekin berriz esango dugu, ez dala segurazki guk zerotik hartu izan bagenu idatziko genuen dokumentua, hainbat apo tragatu ditugula bidean, baina zuzenketa hauek iruditzen zaigu beharrezkoak zirela, geunden lekutik aurrera egiteko, izan ere lehen itxi dugun arazoa, izan bai da etxe bizitzaren arazoa. Beraz, zergatik kontatzen dizuetan hau, aldaketa horiek egon direlako, eta beraz, iruditzen zitzaigulako planari babes juridikoa ematea aldera, naiz eta legeak ez gaituen inondik inora hori egitera behartzen, jendaurreko epe bat ireki behar genula, ikusteko, aber zer zegoen esateko, ezta? Aipatu dudan bezala, hori, 36 alegazio jaso dira, 11 estimatu dira partzialki, eta ez da aldaketa egiturazko aldaketarik eman. Beraz, zer da gaur proposatzen duguna? Lehendabizi, aurkeztutako alegazioen erantzuteko dokumentua onartzea, gero, behin-behineko onaspenaren dokumentuan, baietxitako alegazio horiek erakartzen dituzten aldaketak sartzea, eta noski, alegazio horiek egin dituzten interesdunei erantzuna bidaltzea. Eta horixe. Eskerrik asko ez ditu valoraziorik, galderarik. Gonzalo, zure da. Mi esker. Ez ditu, mi esker Igor. Desde el PNV queremos hacer una reflexión muy sencilla sobre este punto. En esta fase de la tramitación del Plan General no era necesario, ni obligatorio, ni previsto por la ley, abrir un proceso de participación ciudadana o un periodo de alegaciones. La norma es clara. La fase de alegaciones es la que se abrió tras la aprobación inicial. Y punto. ¿Por qué entonces se ha abierto ahora? ¿Y por qué entonces se ha abierto ahora este proceso adicional? Porque este equipo de gobierno introdujo cambios importantes. Cambios muy importantes. En el documento, en un momento en el que no le correspondía. Y decidió abrir este trámite para cubrirse y para intentar justificar esos cambios. Pero como previsible, este paripé de participación de última hora, no sabemos si va a servir para algo positivo, pues de hecho lo único que ha generado es más confusión y más inseguridad jurídica. La prueba es evidente. Hasta la propia Comisión de Ordenación del Territorio ha tenido que decir al Ayuntamiento que este procedimiento no es correcto. Y en él, aquí lo tengo, aquí lo trajo, contestado por registro. En el documento debía haberse remitido, que el documento todavía no se debía haber remitido y que puede informar sobre él hasta que no se resuelvan las alegaciones y el expediente esté completo. Pues antes de que acabara el periodo ya se había enviado. Por concretar, mientras hay un periodo de alegaciones abierto sin resolver. Alegaciones que prácticamente en su totalidad se desestiman. Quizás por esto se ha mandado ya el documento del Plan General a las instituciones. Si las instituciones superiores ya están advirtiendo de que ese no se debe hacer así. Creemos que es nuestra responsabilidad decirlo también. Y por eso, por coherencia y por responsabilidad, nuestro voto será negativo.
No es un no por el desarrollo de la ciudad, ni no a la construcción de viviendas, tal como dijimos en junio. Es un no a procedimientos improvisados y un no innecesario y mal planteado, mal planteado. La manera de hacer las cosas importan y mucho en urbanismo. Y por este proceso, una vez más, no ha estado a la altura. Por lo tanto, como hemos dicho al principio, nuestro voto será en contra. Mila esker. Eskerrik asko beste valoraziorik. Bai, Josu. Bueno, yo en principio no pensaba hacer ningún tipo de valoración. Lo digo en claro, porque yo pensaba que esto no había que votar, porque yo creo que aquí, Plan General de Organización Urbana, respuesta a las alegaciones al documento de aprobación provisional. Respuesta. ¿Por qué respuesta? ¿Hay que votar? O sea, yo creo que en ningún momento yo tenía idea que había que votar, pero bueno, si yo, o sea, os digo, así de claro, yo no sé si unas alegaciones que se han presentado, no estamos hablando de una, a ver, es que, no estamos hablando de un plan inicial, de la provisional, pero a ver, es que esto, Batzordean izan zinen eta diktamina honetan parte zara, zure bozka bertan dago. Badakizu zein izan den prozedura, Josu, orain galdetzea batzordean parte hartuta gero? Nik barkatu esatea, baino harrituta uzten nauzu behin ere. Behin eta berriro ere. Pues en todo caso, bueno, no sé, si el asunto, yo me voy a una abstención, o sea que no voy a hacer otra cosa. Eskerrik asko ez dakit beste valoraziorik, zerbait aipatzeko nahi duzu. Bai, bueno, Josuri esan behar niona zuk esan diozu, eta Gonzalori adierazi nahiko nioke, udalbatzaraino iritsi baldin bada ez dudala nik ekarri ole porkezi, azkenean berriro gaude teknikarien lana, ez dakit, beste maila batera jaisten, eta agian ez daukazu informazio guztia, batzordean hitz egin genuen, galdetu zenidan aber zergatikan ez genuen aurreko udalbatzara eraman, eta adierazi zitzaizun, EAeko lurralde antolamendu batzordean personal aldaketa egondu dela, eta hor gaizki ulertu bat egon duzela. Osea, baina berriro ari zarete, idazkari jaunaren lana gutxi ezten, udal arkitekto Andrearen, Maria, bai, zezke oneraino iritsi baldin bada ez dut nik ekarri. Behatzigarren puntuan... Aldete erantzun. Bai, ez dakit zenbat txanda uste dut, baina bai, bota. Alegazioengatik, bera niri alusiok, bai. Markatu esatea, alusioak uste dut izan direla zureak beste hoi, eta zure alusioak erantzun egin dira, baina ez dakit, alusioak izan dire zureak. Ez duzu hitz hartuko orduan? Ez duzute nahi, bera ez dute antzu. Ba, ez dakit gu nahi ez dugulako dozu nahi ez dezulako. Bai, Maria. Ba, gutxienez aklaratzeko, hor erregistrotik badago lurralde antolamenduak udaletxean erregistrotik sartu zuen eskaera bat esanez dokumentua bidali dela lehenago. Hau da, ireki bada alegazio epe bat, jendeari utzi zaio alegazioak egiten. Eta erantzun hauek bidali baino lehen, dokumentoa bidali zaioia jaurlaritzari edo esateko hori ondo dagon ala ez, esan nahi dut. Eta oraindik ez zaie erantzun herritarrei. Orduan, erregistrotik jaso du udalak esanez bidali diguzuen dokumentua lehenagotik bidali diguzue. Oraindik ez da alegazio epea bukatu, ez zaie alegazioei erantzun, eta ja dagoneko guk badaukagu dokumentua erantzun behar duguna. Edo informatu behar duguna, eta informe hori vinkulantea da, loteslea da. Orduan, erregistrotik hori sartu bada, eta akats bat izan bada, jendea aldatzen ari zelako, pentsatzen dut, erakundeak, jaurlaritzak, bidali beharko duela beste notifikazio bat esanez, ez barkatu gaizki ulertu bat izan da, oso ondo egin dezute prozesua aurrera.
Eta guk, zure hitzoiek guk idazkari jaunaren lana ez degula baloratzen, eta hori guk ez dugu esan, eta hori, bueno, nahiko nuke aktan ondo jasotzea, guk ez degula udaletxeko teknikarien lana zalantzan jartzen. Jasoko da aktan, esan bezala. 9. puntuan APOari dagokiona behin-behineko onarpen dokumentuari jarritako aligazioen erantzuna bozkatzeko estitxuk ondo azaldu duen puntuen arabera eta diktaminean jasota zegoen bezala erantzun proposamenaren aldekoak. Aurkakoak, abstentzioak, gehiengo onartua. 10. eta 11. puntuak azalpena batera egingo ditugu, izan ere biak ala biak eraikuntza eta obren inguruko zergaren obari 185ko obari bat planteatzen dute eta oso lotuta daudenez eskertuko nioke estitxuri 10. eta 11. puntuetako azalpena batera egitea eta ondoren bozkatuko ditugu bakoitza dagokion momentuan. Bai, bueno, ez dakit herrian pentsatzen dira zabaltzen hasia izango dela, Kandido Sasetako plazan batez ere Tximistakaleko 16 eta Kandido Sasetakaleko lehenengo zenbakian bisesak esku hartze batzuk egin behar ditu, eraikinak izan dituen filtrazio batzuen ondorioz, kalteak suertatu direlako. Gaur egun bizesa oraindik diagnostikoa bukatzen ari da, beraz oraindik ere jarduketa tekniko batzuk egiten ari da, eta pentsatzen dugu astebeteren buruan edo diagnostiko guztia bukatuta egongo dela eta argi edukiko dugula zenbat etxe bizitzetan esku hartu beharko den. Bitartean, adierazi nahi duguna da Hondarribiko udala eta bizesaren artean komunikazioa etengabekoa dela. Udalak bere esku dauden baliabide guztiak jarri ditula bizesaren esku egoera honek eragindako kalte edo zailtasunak arintzeko asmotan. Eta ildo horretan hitzarmen bat sinatu dugu bi entitateen artean, zeinetan lanak dirauten bitartean kaltetutako bizilagunen eskura 5 etxe bizitza jarri ditugu eta baita ere materiala gordetzeko lokal bat. Gaur ekartzen ditugun puntuak dira izan ere bisesak lan hau egiteko bai obra zein kale okupazioaren ondoriozko zergen gainean obari bat eskatu du, ohikoa den bezala, 185ko obaria eskatu du, eta ohikoa den bezala ere horretarako udalbatza honek obra horiek interes bereziko bezala izendatu behar ditu. Beraz, 10. puntuan obrak egiteko materiala deskargatzeko bide publikoa okupatzeko zergaren gainekoa da, eta 11. puntua berriz, obraren gaineko zergari buruzkoa. Galderarik? Beraz, 10. puntuan bide publikoa okupatzeagatik estitxuk aipatu duen zergaren 185ko obaria aplikatzeko interes orokorreko obra denez eta hori aitortzeko aldeko bozkak, hau batez, eta 11. puntuan obra bera egikaritzeko zergaberaren 185ko obaria aplikatzea interes orokorra delako aitortuz eta horren aldeko bozkak, hau batez onartuak. 12. puntura pasako gara eta proposamen eta mozioen tartera pasako gara. 12. puntuan Alderdi Sozialistako udaltaldeak, PSOE udaltaldeak aurkezturiko proposamena Hondarribian etxebizitza sozietate publikoa eratzeari buruzkoa. Josu, zurea da hitza. Propuesta para la constitución de una sociedad pública de vivienda Hondarribia, moción presentada. Exposición de motivos. A nadie se le escapa que la vivienda en Hondarribia constituye un problema de primer orden, especialmente en lo que respecta al acceso al mercado del alquiler a precios asequibles. La escasez de oferta en el mercado de arrendamiento afecta de manera especial a determinados colectivos jóvenes
familias, incluidas monoparentales, personas separadas, víctimas de violencia de género y personas con diversas discapacidades, etcétera, etcétera. En la actualidad nos encontramos en pleno proceso de revisión del Plan General de Ordenación Urbana, con aprobación provisional y pendiente de los informes de distintas instituciones para su aprobación definitiva. Este nuevo marco urbanístico abre la posibilidad de promover vivienda pública en diferentes zonas del municipio, Tudelenea, Echeniquenea, Carmelitas, Presa, Muriate, entre otras, y una vez completado el proceso de aprobación definitiva. En ello se suma el desarrollo pendiente del ARI, la rehabilitación integral de la parte vieja, así como las posibilidades que pueda ofrecer la colaboración público-privada para la promoción de vivienda. En el barrio de Costa, algunas edificaciones presentan un estado de deterioro que requiere intervención, lo que podría aprovecharse para generar nuevas viviendas con el proyecto de las instituciones. Asimismo, en Mendelu existen edificios que precisan actuaciones específicas y en breve se pondrá en marcha una Opengela, que ya está puesta en marcha, aceptada por el Departamento de Ordenación Territorial del Gobierno vasco, que permitirá elaborar un diagnóstico detallado de la situación de los barrios y orientar intervenciones coordinadas entre las instituciones. El Ayuntamiento de Hondarribia mantiene un acuerdo con Bizigune para facilitar el alquiler de vivienda vacía, con ayudas económicas y garantías jurídicas impulsadas por el Gobierno vasco, además de una aportación municipal anual destinada a movilizar dicho parque de viviendas, que esto es algo que, que no se ha contemplado en los presupuestos, pero yo siempre he dicho que existe un documento firmado. Sin embargo, el informe de IKEI refleja que en este programa no se han alcanzado los objetivos precisos para atender la demanda de vivienda de las personas con menores recursos económicos, por lo que resulta necesario reforzar la acción pública mediante la promoción de la vivienda de protección oficial. El número de demandantes de vivienda protegida en alquiler en Hondarribia ha aumentado progresivamente en los últimos años. En mayo del 2025 se contabilizan 673 solicitudes de personas empadronadas y 461 de no empadronadas. Esto no quiere decir que aunque no están empadronados no sean hijos de Hondarribia, sumando un total de 1.582 solicitudes, de las cuales el 71% corresponden al alquiler. Conviene recordar que Hondarribia solicitó, a propuesta del Grupo Municipal Socialista, ser declarada zona tensionada en materia de vivienda. Dicha propuesta, aprobada por el resto de las fuerzas políticas, ha sido valorada positivamente por el Gobierno vasco, encontrándose actualmente en tramitación. Además, la ordenación y gestión de la vivienda turística son competencias directas del propio Ayuntamiento. Todo ello pone de manifiesto que la gestión integral de la vivienda es hoy una tarea estratégica que requiere planificación y medios y una estructura pública sólida. No podemos esperar a que las iniciativas privadas resuelvan por sí solas el problema habitacional. Resulta imprescindible definir una política pública clara con objetivos concretos, organismos específicos, recursos adecuados para garantizar a la ciudad de Hondarribia el ejercicio de un derecho fundamental, el acceso a una vivienda digna. Por todo lo expuesto, el Grupo Municipal Socialista de Hondarribia propone al Pleno a la adopción de la siguiente: constitución de una sociedad pública de vivienda de Hondarribia con el objetivo de promover la construcción, gestión y regeneración del parque de viviendas del municipio. 2. Dotar al Ayuntamiento de los recursos humanos, técnicos y estructurales necesarios para garantizar el desarrollo eficaz de este objetivo estratégico. Amén. Eskerrik asko, ez dakit baloraziorik egin nahi den. Bai, Aitzol? Bueno, arratsalde on guztioi, lehenik eta behin aurreratuko dut Agotxanitzen bozka kontrakoa izango dela, eta gauza oso argi batengatik guk gure apostua behintzat etxebizitza politikei dagokionez etxebizitza sailaren barnean ikusten dugu. Josu, zuk esan duzun bigarren puntua, ez? Nutrirlo de recursos, justuki gaurko udalbatza honetan onartu dugu 2026-rako etxebizitza saila osatuko duen langile baten soldatarezko partida proposamen bat. Orduan pixkat etengabe ikusi dugu oposizioa etxebizitza sozietate publiko bat eskatuaz, gaur ordea etxebizitza saila hornituko duen teknikaria horren aldeko apustua eginaz, orduan pixkat koherentzia falta ikusten dugu horretan, edo batekin gaude, edo bestearekin goaz, edo sozietate publikoa
suspertuko dugu, edo etxe bizitza sailarekin goaz. Guk garbi daukagu etxe bizitza sailarekin goazela, bide horretan onartu zaio EAJ-ari etxe bizitza saila hornitzeko langilearen diru partida, beraz, arrotik esan bezala, gure bozka kontrako izango da. Eskerrik asko. Beste baloraziorik, bai, Gonzalo? Bai. Bueno, Aitzol, zuzenketa txiki bat aurrekoan, musio hau aurreko hilabetetik dator, han beste baja zeudenez, hilabete donta ekarri dire, ez da guaina aurkeztu horregatikan. Bai guria eta bai PSN-a horregatikan batez ere. Bueno, gure boskaldeko izango da, interesgarri ikusten dugu sozietate publikoko herrian udalan zail bat egitea, batez etxe bizitzen kudeaketarentzako, eta lehen aipatu dudan moduan, aurrekontutan apenas hartu genuen lantzen likidatzea, batez ere beste herri batzuetan, bai Azpeiti, bai Hernanin, Astigarraga moduan, sozietate lantzen horiek ez zituzten itxi, eta bai inziren eguneratu, eta sortu zituzten sozietate publiko batzuk, eta horren arira, trena hori galdu dugu, baina begi honez ikusten dugu, aurrekontu hauetan etortzen den langile hori, eta gure boska aldeko izango da, eta etxe bizitzaren aldekoa. Bai, ez dakit, bilduren izanen Garoa. Bai, kaixo arratsaldeon, argi dago eta lehen ere momentu batean aipatu da guztiok bat egiten degula alderdi guztiok etxe bizitzarena arazo badela, denak ados gaude diagnostiko horrekin, gero desberdintasuna dauzkagu nola erantzun horri. Guk ere bat egiten deguna da udaletik kudeatu behar den lanketa dela, udal saila batena, bertako teknikariekin, bertako ikuskapenarekin, eta guk ulertzen dugu etxe bizitza sail hori promozio berrietaz gain, etxe bizitza hutsak, ez irisgarriak, etxe bizitza turistikoak, azken finean etxe bizitzaren ikuspegi integrala duen saila udaletikan kudeatu behar dela, eta horregatikan gure bozka kontrakoa izango da. Eskerrik asko. Mi esker, ez dakit Josu zerbait borobildu nahia daukan. Bueno, yo respecto a este tema simplemente decir una cosa. Decir que no sé si de alguna forma la iniciativa... yo presento la iniciativa pues por un poco, digo por coherencia. Digo coherencia porque yo me acuerdo que en el 2020, en torno al tema de Hondarribia Lantzen, yo presenté una propuesta, una moción, en la cual yo decía que de alguna forma constituyéramos una sociedad pública en el año 2020, ya. Y sin embargo, en ese momento, el voto de Abotaniz se condicionó diciendo de que, que en todo caso no era necesario constituir una sociedad porque ya la teníamos, que era Hondarribia Lantzen. Y lo que es en la disposición, en la transitoria, negociamos que de alguna forma al final fuera Hondarribia Lantzen como entidad, de alguna forma con una serie de modificaciones, y todo el mundo estuvimos de acuerdo. Eso, te lo digo así, y vete a las actas del Pleno y verás claramente, en este caso, que la propuesta tuya fue así. Oye, no hace falta constituir porque ya tenemos Hondarribia Lantzen, cambiamos los estatutos, es decir, reforzamos con una persona o con personas, y así fue. Bueno, aquello se aprobó, pero desde 2020 hasta ahora, pues hombre, ya han pasado una serie de años, y ahora yo lo que hago es traer aquí la iniciativa que de alguna forma lo aprobamos todo el mundo. Porque yo sugiero una cosa, antes de tomar una decisión. Con el tema de música escola, hicimos una práctica muy... Josu. No, Ari gera hitz egiten zure mozioataz, mesedez. Sí, pero viene al cuento, Hombre, orain musika eskola no, zure mozioan ez danean agertzen ez da puntu batean. ¿Me dejas hablar? Viene al cuento. Josu. A ver, espera, tranquilo. Entonces, el procedimiento que se hizo fue un debate en el ayuntamiento. Hubo un debate en el cual vinieron entidades culturales, asociaciones,
hicimos un debate público para ver cuál era el modelo. Y aquí, quizás, lo interesante sería que de alguna forma, si ya existen sociedades públicas en Irún, en Hernani, no sé dónde, pues de alguna forma tuviéramos un debate antes de tomar ninguna decisión. Y no tomemos la decisión, si hacemos desde el ayuntamiento o una sociedad pública, sin haber hecho un debate a nivel municipal con el resto de los ayuntamientos. Esa es la propuesta intermedia que puedo hablar, pero es lo que hay. Simplemente decir eso, nada más. O sea que, bueno, ya se ha rechazado la moción y ya está, punto, ya está. Simplemente decirlo. Porque ya hemos hecho, este trabajo ya se ha hecho. Bukatu duzu, Josu? Bai. Bai, mesedez itzaliko duzu audioa. Bueno, nik ere alusioengatik esan duz, uste dut niri zuzendu zarela, ez? Koherentziari buruz aritzen zenean, esan duzu tu, niri buruz ari zinen? Uste nun ni ari buruz ari zinela. Josu, gutzen azu hitz egiten? Bai, niri ez? Bueno, ari zera hitz egiten 2020ko debate batean ateratako gai bati buruz eta jartzen duzu mahai gainean Hondarribia lantzen zegoelarik eta Hondarribia lantzen zegoen egoeran izanik beste sozietate publiko bat sortzea ez zeukala zentzurik esaten genuen guk. Hondarribia lantzen sozietate publiko hori likidazio arrazoi batean sartuta zegoen ja 2017tik edo 2016 urteaz geroztik, eta behin eta berriro foru aldunditik esagate ziguten likidaziorako justifikazio batean zegoela, eta guztiok ginenak garai hortan bagenekien ze zailtasun eragiten zituen sozietate publiko horrek edo hori bezalako beste eredu batek ere. Zuk berak ere, orain hainbeste defendatzen duzun sozietate publikoaren aukera zuk berak ere Hondarribia lantzenen formulazioaz oso kritiko izan zara urte askotan zehar. Ala ez? Ala ez? Ez, zuk Hondarribia lantzen ez duzu inoiz kritikarik egin. Koherentziaz ari gerenean, Josu, eske egun bakar batean bertan zuri entzuten zaitu danean gauza bat eta kontrakoa esaten dezunean eta ondoren duela 5 urteetako gauzetaz hitz egiten ari zarela aipatzen duzunean eta ezer mugituko ez balitz bezala munduan hitz egiten duzunean, nik ez dakit baino, esango nuke jarri dituzu adibide batzu sozietate publikoaren ikuspegia abordatu dutenak, eta nik Lasarten aipatuko dizut, udaletik, Alderdi Sozialista gobernatzen duen Lasarten, etxe bizitza saila sortzea erabaki dutela eta udaletik kudeatuko dutela etxe bizitzaren inguruko erronkak. Eta izan daiteke eredu bat bestea, baina hobea, okerragoa gauza da nork egiten duen lan eta nola egiten duen lan. Eta garbi daukagu, nik uste dut, eta hemen entzuten dudanagatik, etxe bizitzaren erronka etorkizunera begirakoan dela gure herrian daukagun erronka nagusienetako bat. Eta horretan denok ados gaude. Eta etxe bizitza horiek nola kudeatuko ditugun, udalak asmo guztia dauka buru belarri etxe bizitzaren erronkari heltzeko eta lehenbailen etxe bizitza promozioak bereziki babestutako etxe bizitzen promozioak ahalbidetzeko egin beharreko guztiak egitea. Eta horretarako beharrezkoa daukagu hirigintza plana onartzea. Baina hemen aipatu den bezala apustua eginda etxe bizitza sail bat udal barrutik sortua, udal teknikarien bitartez hornitua izango den etxe bizitza sail bat sortzea. Eta sail horrek egin beharko dituen bere lanen artean egongo da nola kudeatuko ditugun aurre ikusten ari geren udalak bere etxe bizitza parke publiko horren kudeaketa. Horri heldu beharko diogu lehenengo aldiz. Baina ereduen arteko debate honetan uste dut denetarik ikusi dugula. Alderdi sozialista inkoherente bat da hemen eskatzen duelako etxe bizitza sozietate publiko bat eta Lasarten berriki sortzen duelako etxe bizitza sail bat? Inkoherentea alda alderdi sozialista orduan. Zeren iruditzen zait, Lasartek Hondarribiko herriarekin biztanleen tamainan behintzat antzekotasun handia duen udalerri bat dela.
Eta nik miresten dut erabaki bat dutelako lasarten etxe bizitza saila sortzea eta etxe bizitza sail hori langile propioz hornitzea. Eta guk hemen ematen ari geren urratsak horri bideratutakoak dira ere. Eta zergaitik ez? Eta zergaitik atzeratuko ditugu debateak? Behin eta berriro Alderdi Sozialistak etxe bizitza sozietate publiko bat eratu beharra hitz egiten du, ez balego beste aukerarik bezala. Eta nik uste dut, hemen, gainera, agintaldi planean jasota dago, uste dut hitz egin dugula maiz, bagoazela aurrera, espero dut datorren urtean, hemen onartutako langile horren bitartez sail hori sortzeko aukera eukitza eta sail hori lanketan burubelarri jartzea, hirigintza plana onartu bezain pronto etxe bizitzak egiten hasteko aukera izatea eta etxe bizitza horiek udaletik kudeatu ahal izateko neurri guztiak hartzea udal honek. Nik espero dut, eta horretan jardungo naiz lanean, sozietate publiko bat sortzen eukidugun esperientziarekin, nik ez diot bide askorik ikusten. Eskerrik asko. Josu, ja uste dut presentatu duzu mozioa. Euki duzu... Te tengo que decir algo que tú has dicho que yo no he dicho. Te voy a decir una cosa. Con el tema de Hondarribia Lantzen, las grandes contradicciones que tú me dices a mí, que parecen un sermón, no. Con el tema de Hondarribia Lantzen yo siempre decía que el procedimiento que tenía, que era llevar el tema del polideportivo, no tenía sentido que Hondarribia Lantzen llevara el tema del polideportivo, porque el polideportivo era un tema del ayuntamiento, pero que Hondarribia Lantzen tenía sentido como empresa pública para el tema de las viviendas. Eso es lo que yo siempre he mantenido, no otra cosa. Yo he sido crítico con Hondarribia Lantzen por eso, porque de alguna forma llevaba el tema del polideportivo y entonces decía, esto es un tema del ayuntamiento, pero era una sociedad que sí se podía aprovechar para esto. Y el tema de las contradicciones, que si las artes... En Irún tenemos una sociedad pública, Irunbi, que funciona, en Zarauz y en muchos sitios. Es decir, que hay ejemplo para todo. Es decir, si queremos elegir, podemos elegir donde quieras. Y no me hables del otro. Y es lo que te quiero decir. Barkatuko diazu hitz egiten baldin badet nik daukadan ikuspegiaz? Gustatuko zaizu, ala ez? Baina esan duzu no me hables de lo otro, utziko diazu, nik hitz egitea, niri dagokidan ikuspegia azaltzerako garaian. Eta sermoiari buruz barkatu esatea, baina zure hitzartzearen tankerakoa izan da nirea. Eta iruditu bazaizu nirea sermoia horretan dago zurearen erantzuna ere. Beraz, 12. puntua ongi iruditzen bazaizue, Alderdi Sozialistak aurkezturiko proposamena Hondarribian etxebizitza sozietate publikoa eratzeari buruzkoa aldeko bozkak? Aurkakoak? Zer? Amairugarren puntua Alderdi Sozialistak erregistratutako ere proposamena da Guadalupeko gotorlekua oroimen leku bihurtzeari buruzkoa. Josu, zurea da hitza. Me ha parecido interesante o justo presentarlo este año por los acontecimientos históricos y, bueno, pues dada la importancia que se le da al tema de la memoria. Entonces, la proposición para el tema del Puente de Guadalupe proposición para que el Puente de Guadalupe sea declarado como lugar de la memoria. El Grupo Municipal Socialista, a tenor de lo dispuesto en la Ley 20/2022 de Memoria Democrática, que en su artículo 49 define los lugares de la memoria democrática como aquellos espacios inmuebles, paraje o patrimonio cultural inmaterial o intangible en el que se han desarrollado hechos de singular relevancia por su significación histórica, simbólica o por su repercusión en la memoria colectiva.
vinculados a la memoria democrática, la lucha por la ciudadanía española, por sus derechos y libertades, la memoria de las mujeres, así como de la represión y violencia sobre la población como consecuencia de la resistencia al golpe de Estado del julio de 1936, la guerra, la dictadura, el exilio y la lucha por la recuperación y profundización de los valores democráticos. Teniendo en cuenta que el Fuerte de Guadalupe fue utilizado como prisión para los presos de la Revolución de Octubre del 34, fue un lugar desde donde se resistió al golpe militar del 18 de julio. En el mismo fueron asesinados varios de sus defensores y en sus inmediaciones fueron alojados trabajadores forzados por el franquismo, entre ellos el fundador de Comisiones, Marcelino Camacho. Está considerado desde 1994 como bien de interés cultural y en el año 2012 por el Gobierno vasco a los elementos de patrimonio dotados de protección como bienes calificados como vinculados al Camino de Santiago y es el principal elemento defensivo del llamado campo atrincherado de Oyarzun. Por todo lo anterior, desde el Ayuntamiento de Hondarribia acuerda que se solicite a la Secretaría del Estado de la Memoria Democrática la declaración del Fuerte de Guadalupe como lugar de la memoria. Eskerrik asko baloraziorik, Aitzol. Bueno, Josu, gaur bai, gaur agotxan hitzeke aldeko bozka emango du memoria toki honi, muriskotena ez bezala. Gutxi gehiago dago esateko honen inguruan, Guadalupeko gotorlekua, beste akaso pare bat toki gehituta ere, memoria leku edo memoria toki izendatzeko, bete behar edo ezaugarriak dauzka, nik akaso beste bi gehitzeko, izan daiteke Kaizarra bertatik 36an, Hondarribitar 100 eta 100, ibaiak bestaldera pasa behar izan zutela erbestera, eta Asturiaga 1974an bertan emandako sarraskia ere, memoria toki izendatzeko proposamen gisa ikusi genitzazke ere, eta kontekstu honetan pixkate puntilla ateraz edo prozedura, ez? Guri gustatuko litzaiguke gaia dagokion batzordean jorratu izana, kasu honetan nortasun batzordean, ja duela ez dakit pare bat edo 3 batzordea aipatu genuen, urrengo urtean, 80. urte hurrena betetzen dela, estatu kolpea eta horrek ekarri zuen gerraren arira, eta testu inguru horretan honelako izendatzeak edo behintzat eskaerak burutzeak ere, tokia perfektu ukiko lukela, baina, guk kasu honetan prozedura lakoxa izan da, eta kasu honetan muriskotekin ez bezala, guk aldeko bozka emango digu, Guadalupe gotorlekua memoria toki izendatzeko prozesuaren hasierari behintzat. Eskerrik asko. Esker beste baloraziorik, Gonzalo. EAJ-PNV-ren aldetikan, batez ere baiezko emango digu, mozio honeri, interesgarri iruditzen zaigu, gaina jakinda, ze gertakari historian zehar gertatu diren hortan eta batez ere gerraren inguruan, begi honez ikusten dugu. Beraz, gure boskaldeko izangoa, eta nahi izan eskero, Aitzol, zure antzunari, pena sartzen dugu, batez ere geneukan batzordea hau lantzeko, desegin izana, eta hortikan aurrea, guain nortasun batzorrean egin barko duguna. Gure ustez, ez da lekua, memoria geneukan batzorrean leku egokia zeukalako. Hemendikan aurrea, bilekeri erantzuna. Mila esker. Eskerrik asko, beste hitzartzerik, Koldo? Eskerrik asko, alkate jauna. Guk ere alde bozkatuko dugu, eta ea memoria historikoan adostasuna lortzen duguna, memoria hurbilan ere lortzeri dugun, ze argi zegoen memoriaren inguruan adostasunetara heltzea zaila dela, eta zaila izango dela batuen jarrera ikusita, baina gaur gurea aldeko bozka izango da. Eskerrik asko, bozketara pasako gara. Guadalupeko gotorlekua oroimen leku bihurtzeari buruzko proposamenaren aldeko bozkak. Hau batez onartua. 14. puntura pasako gara EAJ-PNV udaltaldeak aurkezturiko elkarbizitzaren aldeko proposamena ertzaintza eta udaltzaingoaren defentsan.
Nork aurkeztuko du? Zuk, Kalixa zurea da hitza? Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, presentamos desde AJPNV una moción en favor de la convivencia y en defensa de la Ertzaintza y las policías municipales. Es cierto que esto, como antes se ha comentado, venía para el pleno de octubre, por eso en el texto allí, cuando pone las últimas semanas, se refería al mes de octubre, pero bueno, no tiene importancia. La convivencia y la seguridad de la ciudadanía son pilares básicos en una sociedad democrática. La Ertzaintza y las policías locales, el conjunto de las policías vascas, son el elemento central para garantizar la seguridad de la ciudadanía y el cumplimiento de las leyes. Sin embargo, a lo largo de las últimas semanas, en los distintos territorios históricos de la Comunidad Autónoma de Euskadi, se han producido muy graves ataques y señalamientos contra distintas policías municipales y contra la Ertzaintza por hacer su trabajo, llegando incluso a atacar dependencias policiales o a imposibilitar que se lleven a cabo actuaciones por parte de las policías vascas. En lo que llevamos de año, en 10 meses, se han producido 169 ataques a los agentes en servicio. Han sido agredidos 169 ertzainas en Guipúzcoa. En Euskadi, 445. La verdad es que a mí me parece, no había caído que podrían ser tantos. O sea, en 10 meses, tantos ataques. Otro ejemplo puede ser en la UPV, cuando en la Facultad de Derecho los profesores solicitan que vayan 2 ertzainas a hablar sobre criminología, que puede ser un elemento enriquecedor para la educación de las personas, de los alumnos y alumnas que están en la UPV, pues a través de redes sociales hace un boicot y esos agentes no pueden dar la charla. No sé, yo escucho esto y me recuerda a años atrás. Esto, en vez de evolucionar como sociedad, me parece una involución. Asimismo, ha habido muy graves señalamientos y amenazas contra representantes públicos que realizan sus labores gubernamentales por elección de la ciudadanía. Son actos que recuerdan a tiempos pasados, como he dicho antes. Los 4 puntos que traemos en la moción, que nos gustaría que saliera, pero hay otra contramoción y probablemente no seamos capaces de llegar a un acuerdo. Solicitamos en el Ayuntamiento de Hondarribia, atendiendo a los principios de una cultura democrática y de una convivencia basada en el respeto, proponemos: 1. Condenar los ataques, señalamientos y actos violentos contra la Ertzaintza, las policías municipales y los representantes públicos. Reconocer la imprescindible labor que tanto la Ertzaintza como las policías municipales realizan para proteger a la ciudadanía y expresar el total apoyo al trabajo que desempeñan. Llamar a poner fin a las conductas violentas y amenazantes contra la Ertzaintza, las policías municipales y los representantes públicos, con el fin de garantizar la convivencia basada en el respeto. Y el último punto, afirmar que la Ertzaintza es un exponente de autogobierno vasco y modelo de policía cercana y democrática. Yo quiero manifestar que estoy orgulloso de la Ertzaintza. El PNV también, y por eso traemos esta moción. Siempre hemos estado en el mismo lado, nunca hemos pasado la línea, siempre hemos estado donde teníamos que estar como partido político y creemos que en este caso teníamos que traer esta moción trabajando en pro de la convivencia contra cualquier vulneración de los derechos humanos. La Ertzaintza y las policías locales de Euskadi ofrecen un servicio público de cercanía, compromiso con la sociedad, con nuestra sociedad, con esa identidad cultural. Gure Ertzaintza da. Tanto la Ertzaintza como el PNV hemos construido país. Estamos orgullosos de nuestra sombra y no tenemos ningún problema para reconocer lo que hemos hecho durante 130 años de historia. Creemos que en estos momentos y tras el aumento de estos ataques y señalamientos contra distintas policías municipales y contra la Ertzaintza, desde las instituciones y los responsables públicos debemos condenar estas acciones y denunciarlas, no ampararlas para que no se vuelvan a repetir. Lógicamente votaremos a favor de nuestra moción. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, beste hitzartzerik egin nahi da. Bozketara pasako gera beraz. EAJ-PNV taldeak aurkezturiko elkarbizitzaren aldeko proposamena Ertzaintza eta Udaltzaingoaren defentsan aldeko bozkak. Aurkakoak. Ez da onartua izango, beraz. Eta 15. puntura pasako gara, EH Bilduk demokraziaren alde eta polizia eredua berrikustearen aldeko mozioa da.
Garoa, zuk aurkeztuko zu, Garoaren nadaitza. Bai, kaixo arratsaldeon eta eskerrik asko alkate jauna. Guk sartu dugun moziori jarri diogun titulua da, esan den bezala, demokraziaren alde eta polizia eredua berrikustearen aldeko mozioa. Hau ere bai, EAJ-arena kasuan bezala, aurreko hilabetean sartutakoa, baina sarrera egokituta, bai aipatu nahi duguna da, EH Bildutik argi diogu bai, Euskal Herriko hainbat tokitan, zenbait erakunde eta ordezkari publikoen aurkako hainbat gertaera, eta adierazpen izan direla. Adierazpen askatasunaren eta espazio publikoaren errespetuaren muga onargarriak gainditu zituztenak. EH Bildu hau ez dator bat jarduteko modu horriekin eta uste dugu modu egokian baztertu behar direla, axolagabekeria eta gehiegizko jardun interesatua saiestuz. Era berean, EH Bildutik gaitzetxe egiten du gertakari horien instrumentalizazio politikoa, kritika sozial eta politiko osoa kriminalizatzeko, bai eta bidezko protesta ere. Logika bat inposatu nahi da, non indar polizialekiko edo hoiek zuzentzen dituztenekiko ezin egon edo zalantza adierazpen oro eraso onartezintzat interpretatzen den automatikoki, eta hori printzipio demokratikoen aurka da. Polizia kidegoen jarduera kritikatzea, haien funtzionamendu eredua zalantzan jartzea edo abusu gertakariak salatzea ez da bizikidetzaren aurkako erasoa. Bizikidetzaren aurka egiten duena desadostasunarekiko espazio oro iztea da, erakundeak kritikaren aurrean blindatzea, eta erakundeen gaitzespenaren balioa utxaltzea. Gertakari horiek neurrigabeki dimentsionatzen diren bitartean, herritarren bizikalitateari eragiten dioten sakoneko eztabaidak isiltzen dire. Osakidetzaren gainbera, etxebizitza larrialdia, zaintza krisia edo desproporzionaltutzat jotako polizia interbentzioekiko kezka sozial gero eta handiagoa. Arkauteko Akademiako zuzendariak bere taldeakin batera ere dimisioa eman zuen, barne erresistentziekin talka egin ondonek. Horrek ere erakusten du sistemak egiturazko berrikuspena behar duela. Horregatikan, Hondarribiko udaleko udalbatzari hau onartzea eskatzen diogu. 5 puntu ditugu, gureak. 1. Erakundeekiko errespetuaren eta adierazpen askatasunaren bidezko erabileraren mugak gainditzen dituen jarduera oro gaitzestea. Kritika politiko eta sozial legitimoa eta herritarren protesta kriminalizatzeko izaera horretako gertaera puntualak erabiltzeko saiakera erabat baztertzea. 2. Berrestea kritikarako eskubidea, baita polizia indarrekiko ere, edozein demokrazia osasungarriaren muinaren parte da, eta ezin da murriztu edo deslegitimatu. 4. Eusko Jaurlaritzari eskatzea polizia eredua sakon berrikusteko hausnarketa eta herri prozesua abiatu dezala gardentasuna, kontrol demokratikoa, proportzionaltasuna eta zerbitzu publikoa bermatzeko. Eta azkenik, indar politiko guztiei dei egitea eztabaida instituzionala herritarrei eragiten dieten egiturazko arazoetan zentratzera. Hala nola, osasun publikoa, etxebizitza, zainketak, lan eskubideak eta polizia eredua. Eskerrik asko. Balorazio horik egin nahi da? Bozketara pasako gara, beraz, EH Bilduk demokraziaren alde eta polizia eredua berrikustearen aldeko mozioaren aldeko bozkak. Aurkakoak, gehiengo onartua. 16. puntura pasako gara. 2025ko 3017 zenbakitik 3216 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri ematearen inguruan, ez dakit zalantzarik badagoen. Berri eman da, eta 17. puntua erreguta galderen puntuari dagokionean, ez dakit zerbait galdetzeko dagoen. Bai? Gonzalo? Atzo ez nuen deus aipatu, baina ja lehen bidegorrien 3. puntuan azaldu den moduan, Garoari edo alkateari, bilek horretaz aritu zeatelako,
Batez ere Garoak aipatu duen hitzengatik, aipatu du gobernuak espainolak, Eusko Jaurlaritzak eta diputazioak bere lanak ez dituztela ondo egin, eta nire galdera da. Eta Hondarribiko udalak ondo egin ditu lanak. Gai honetan. Eta hori da nire galdera. Eta hala baldin bada, batzorde bat konbokatzea ikusteko proiektu guzti horiek. Ez ditugula. Horregatik, mila esker. Ba, nabarmena da erantzuna ezezkoa. Nabarmena da ezezkoa erantzuna. Hondarribiko udala gabezia handia daukala. Hondarribi eta Irungo bidegorri sarea osatzerako garaian. Hondarribiko udalak Gipuzkoako PTS-en bidegorrien PTS-ari dagokionean udalaren ardurakoak diren egin behar horiek egin gabe izana, PTS-a ez dakit 2014koa den edo eta 2025ean gaude eta nabarmena da Hondarribiko udalak ez dituela bere lanak bete bidegorri sare oso bat osatzeko, bereziki hainbeste urtean aipatu den Irun eta Hondarribi arteko lotura gehi Hendaiar artekoa ere batuko nukenik Txingudi Bailarako lotura honen erronkari heltzerako garaian, ze horren helburuak ja ez dire 2014koak baizik askoz ere lehenagokoak aurreko mendeko 80. hamarkadatik helburu horrekin bagabiltza eta momentuz ez dugu lortu. Behar baldin bada batzorde bat deitzea, noski deituko da eta emango dire, eman beharreko azalpen guztiak eta horretan uste du gainera zuek ere ibiltzen zaretela sailetatik, hirigintza sailean eta bar ibiltzen zaretela dokumentazio eskean eta jasotzen duzutela aldian aldiko beharrezkoa den dokumentazio osoa. Beste galderarik edo? Ba, gaueko 9:10 gutxi direnean emango dugu amaitutzat azaroko ohiko bilkura hau. Eskerrik asko guztiei zuen ekarpenagatik eta etxetik eta hemendik jarraitu gaitu zuenei eta bereziki udal teknikariak duzueten pazientziagatik. Mila esker.